Bigarren kafea. Egunon guztioi, zer moduz ekipo? Oso ondo egia esan. Eta zu, Mai, zure lehenengo eguna ikasturtea hasteko prest? Primeran, irrikitan etapa berri honekin hasteko. Gainera zuekin pio bat ikasten du beti, beraz, ez dakit, aurten ere uinetan egan ikasteko prest. Fancy on a windswept field, standing alone, my senses real. The fatal attraction is holding me fast. How can I escape its irresistible grasp? Ez duzu galdu lotura bereziak egiteko itura, Mai. Ez da kasualitatea Pink Floydekin hasi izana? Ez da kasualitatea ez, 2008ko iraiaren 15ean hil zen Londresen Richard Wright ingeles musikari, abeslari eta teklatu jotzailea. Pink Floyd taldeko kide sortzaileak Roger Waters eta Nick Mason arkitektura ikasten ari zela ezagutu zituen. Zuek ere nire loturak asmatzeko ohitura mantentzen duzu, aurrengoarekin ausartzen zareten, The Ship of Fools edo Zoroen itsasontzia. Hau oso maida, Of the joker and the fool, by the light of the crosses that burn, drawn by the promise of the women and the lace and the gold and the cotton and pearls. Gogoratzen dut behin bai Zoroen itsasontziari buruz hitz egin genuela. Away from the light of the world on this trip, Bai, eta Pasaiako portuan egon zela, txalupa antzoki eder bat orain dela urte batzuk, baina ez dut ikusten inongo lotura gaurko egunarekin, hori behintzat ez dut harrapatzen. Entzuten ari garen abestia World Partyren The Ship of Fools da, ezta? Bai, eta okerezpanago, abesti hau bilduma berezi batean dago. The Pretenders, Rem edo Estinekin batera. Zera, Greenpeace The Rainbow Warrior. Bai. Ara, Rainbow Warriors itsasontzia, 1978an Greenpeacek erosi eta bere manifestazioetan erabili zuena. Murura hauartean Frantziaren saio nuklearren aurka protestatzen ari zela, Kroskoan Frantziako zerbitzu sekretuek eragindako leherketa zela medio, itsasontzia ondoratzeaz gain Fernando Pereira argazkilaria hil zuten, 1985ko uztailaren 10ean. Baina gaur ez da uztailaren 10, Mai? Gutxigatik, oso gertu bilizarete loturarekin, zea. Gaurko egunean 1971 Vancouverren, Kanadan, Greenpeace erakundea sortu zen hain justu. Gutxigatik, pistaren bat bidean gelditu zaigu akaso. Zergatik ez zara azten suspentseko eleberriak idazten, Mai? Inigo, nirekin truko horiekin ez, Suspentseko eleberriak bapatean aipatzen dituzu? Agian pertsonaia bati buruz hitz egin nahi duzu? Agatha Christie akaso? Juri, uste dut satartean sartu duzula sagua, Sagutxoa triste dago ganerrean, gatu beltzatente baitago barrandan. Sagutxoa triste dago ganerrean, gatu beltzatente baitago barrandan. Saguak sudurra bederen baleza, xilotik atera. Gatuak orduan lezake hatxeman. Satartean harrapatuta bai 1880ean jaio zen Agatha Christie idazle britaniarra 76 misterio eta hilketa eleberri idatzi zituelako da ezaguna. Horregatik hilketen erregina deitzen zioten. Hercule Poirot eta Miss Marple detektiben pertsonaiak sortu zituen, bata profesionala eta bestea, zalea, hainbat eleberritan agertzen direnek. Eta The Mousetrap edo satartea antzezlanak denbora gehien irautearen errekorra du munduan, 1952ko azaroaren 25ean estreinatu zenetik. Zenbat aldiz makiatuko ote ziren protagonistek? No me mires, no me mires, no me mires, no me mires, déjalo ver. Que hoy no me he puesto el maquillaje. Mi aspecto externo es demasiado vulgar para que te pueda
me mires, no me mires, no me mires, no me mires, déjalo ya, que hoy no me he peinado la moda. Makillaje buago, Juri. Zu bai zaudela loturaren bat makillatzen. Gainera marka ezagun batekin, ez? Max Factor, akaso? Bai, harrapatu nauzu, bai. Hobeto disimulatzen ikasi behar dut. Gaurko egunez, 1872an jaio zen Max Factor. Maximilian Faktorovich, Max Factor izenez ezaguna, poloniar judutar enpresaria izan zen. Ikasi beharrekoak ikasita, Moskutik gertu zegoen herriska batean denda ireki zuen eta makillajeak, kremak, lurrinak eta ilordeak saltzen hasi zen. Errusiar nobleziak begiz jo zuen antzerki konpainia batentzat makillaje lanetan aritu zenean eta urte gutxitan txarraren sendiaren eta Errusiar imperioko operaren makillatzaile ofizial bihurtu zuten. Lotura oso nazen Goiuri, makillajea, antzerkia, eta horrekin batera aipatu dezakegu horrengo kontzeptua, izpilua. Ora. Oso ispilu eder polipat, dirate aurrera ekarri. Eman duena jakingo zuen mutil zarronen berri. Gaztedan arte hau izaten da, gazte guztien pozkarri. Sartutakoan ez da beiratzen, gaztetan oin bezin sarri. 1926an jaio zen Josemi Liztueta Lazkao Txiki bertsolari ez ezagunenetakoa. Ai, Lazkao Txiki, bertsolari berezietan bereziena, izenak dion bezala Lazkaon jaioa. Ezaguna bere ahotsa, gorputz espresio eta humorarengatik. Hala ere ezin ditugu ahaztu sentimendoi buruzko bere bertsoak. Jose Miguel Iztueta oroitzen naiz zurekin, zure berso txiste eta xelebre keriakin, dena iparra eragiten da grazu apartakin, hola oroitu gaiten zen Lazkao txikiakin, egon gabeko txori txiki bat zinantzu. Kasia, no? Eta lehen ze honak Lazkao Txikiren bertsoak ispiluari, Nahi duzu beste lotura bat gaurko saioarekin? Ba, noski. Ispiluak izenburua du Dorleta Kortazarren azken sorkuntza eta saritua izan da heldu da kontua lehiaketan. Dorleta gurekin izango da gaur eta Jose Aldasoro beste irabazlearekin ere hitz eingo dugu. Eta Marea Urdina elkartea ezagutuko dugu autismoari buruzko sentsibilizazioa landu nahi zuten laulagunek eta orain Marea erraldoia dira. Eta Maria Romero Laspiurren ikasturteko lehenengo kolaborazioa izango dugu. Bidaiatzeko balio diguten liburuz eta erakusketa interesgarri ugaritaz hitz egingo dugu. Eta gure insomnioa naiz irratiko saio berria ezagutuko dugu. Ostirala da eta nabaritzen da logurea. Ba, bai. Batzuena bereziki. Oraindik makillatu gabe zaudete? Ez duzu ispilurik ala? Egunon, vampiroak iraiak 15 ditu gaur eta ostirala da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Goiuri, egunon! Ondolai. Zuekin jaun Andreok Espainiako bueltan Anglirutik bera, Otakamen gora, Obisketik alde batera eta bestera, El Kordalen edo ez dakigu zein mendatetan galdu den motorista, ziklismo esatari, clown, komunikatzaile eta gizonik xelebrena. Mai Gorostiaga Pozo, Arratsaldeon! Egunon ez Arratsaldeon, nire lehenengo eguna baino esnatuta nago aldapa jeisten portu batetik eta efemeride kuriosoa, 1919 jaio zen Fausto Coppi! Egunon guztioi! Goiuri ezei zarandia esnatu altzara azken minutuan edo ez? 5 minutu gehiago mesedez. Ez, venga, hasi behar dugula! Aitatxon 5 minutu gehiago mesedez. Ez, aitatxo eta ez komeriak. Venga, egunon! Egunon! Hola, bai.
Hizketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak, dakidan ez behintzat, 624 du iraiak, 15 goizak 10 eta 13 minutu oraintxe zuzenean, naiz irratian zarete bigarren kafean, ongietorri guztioi. Azken orduetan, ez da git, standa edo eklipsiaren moduan nola agertu den gure artean, baino kantu puxka ondu dute eta elkarbanatu dute Sarazo Zaiak eta Bengok Maitia, eta zuekin elkarbanatu nahi genuen gaurko goizeko saioa abiatzeko. Eta lautan zekuna esnatu berra ongi ez dolako konturatu delako bentsata beldurrez arropa jartzian untzaileo irrifar politxa. Mai Gorostiaga Pozo, zein da zure gaurko maite duta? Pilo bat, gaur, kainetik etorri gabe, pilo bat ditut, baina bat aipatuko ez gaur, kontzeptu bat, maite ditut udazkeneko sandaliak. Nola? Bai, udazkeneko sandaliak kontzeptu bezala, osea, urrengo astean ja hasten da udazkena, ez? Eta aste honetan izan dugu egun euritsuak eta auzoan konturatu naiz nola, ez dakit, ez du uda bukatu nahi edo ez dakit zergatik, eta naiz eta euria egin, deno jaisten gara sandaliekin eta galtzamotzekin, eta ez? Eta pixka bat hotza pasatzen edo eta bustita, eta baino kontzeptu hori, ez? Luzatu nahi degun gauza bat, edo gustora zaudenean ez duzu bukatu nahi, orduan gustatzen zai kontzeptu hori, ez? Udazkeneko sandaliak, maite ditut. Goiuri ez izarania, zein da zure maite duta? Nere maite duta da, asteburu honetan, egian duela azkeneko 8 urte ikusi nuen pertsona bat ikusiko dudala. Eta... Zenbat urte? 8. Wow. Bai, eta oso emozionatuta nagoela, eta oso estresatuta nagoela baita ere, baina asteburu politia izango dut, konbidatuak dauzkate etxean, urrutiko lagunak, eta edukiko dut aukera Estatu Batutako jendearekin egoteko, Italiako jendearekin, Madrileko jendearekin, Honduraseko jendearekin, eta oso pozik nago. Ara, asteburu edukiko duena. Internazionala izango duzun? Bai, noski. Pentsa, bizkaitarrekin ere egongo naiz. Pentsa, hori bai nazioartekoa. Gaur berri ere etortzen hasia zen sentsazio ilun horren barnera begiratu gara zenau baina artez jarraitu dut hitz botelez arantzak kenduz horretzak musu gori eta bihotz Iribarre bat hortzalar kafe bero
Ba, enaiz konturatu gaur kantua aukeratu dudanean, nire maite duta lotuta egon goztela, baina badago, bueno, abitaldeko abeslari eta gitarrista den Jerai Gaskon ere izan da, azken urteetan, esan ezin proiektuko gitarra jole, eta, bueno, ni proiektu hortako teklista. Duela aste batzuk, bete pasatxo edo agurtu genuen azken kontzertuan, ba, hainbat proiekturen artean denbora hartu behartzuelako, eta gaur igartza jauregian jotzeko eginen, formatu osoan, esan ezinekin, baina gure taldeko bateristan min hartuta dago, eta egun terdiko margenan ezin izan dugu hori konpondu. Eta kontzertuak bertan bera geratu behartzuen, baina soluzioa bilatu genion nolabait. Eta hemen dator maite duteza eta maite duta. Maite duteza da, nik aurten goizetan irratsaio egingo genuela izanik, jakitun, arratsaldeetan kontrabajoarekin eskolak hartzeko intentzioa nuela, jotzen dut aspaldi, baina tira nahi nuen, klasikoan pixkat, jasean pixkat, oso irakasle ona badago, gure estudiotik oso gertu, eta pentsatu nuen, aproposa, zoragarri, hau horren korrela behar du, baina ez dauka ordurik libre aste guztian. Eta beraz, esan, hain nire kasa egokituko zait, kontrabajoarekin martxan jartzea. Etxean hartu da pixkat ibilin izen jotzen, eta non eta, esan ezinen kontzerturik onpontzeko nolabait, gure bateria jolea, min hartuta zegoela, edo dagoela kontuan izanik, erabaki genuen kontzertu akustikoa egitea, eta orduan, bertan, igartza jauregian dagoen pianoaz gain, kontrabajoare joko dut, eta azken biegunetan egokitu zait, irakasle izatean nahi nuen hori gabe ere, bajoarekin, kontrabajoarekin pixkate behatzak egitea, oso instrumentu fisikoa da, eta jo gabe gonda gero, kosta egiten da zertxo bait, ondo zapaltzea, baina maite dut, horrelako erronka gertatzen direnean, eta batean, tira, erdi-geldik zegoen instrumentu bat martxan jartzeko arrazoiak iristen zaizkizunean. Beraz, hori da nire gorko maite duta. Goizeko 10:19 minutu, saio abiatzeko moduan bagara, baina akaso, ez zertan hasi aurretik gure gaurko lehen gonbidatuari ere maite dut askatu behar diogu zeguk. Bera asko maite dugu, eta akaso guretzat maite dut batek harriko zuen. Dorleta Kortazar, egun honetan gitorri. Mila esker. Zinez ere maite dut azizutela galdera. Maite ditut, beraien lana maite duten pertsonak. Eta benetan gustu ematen du, ostiral goiza izan arren, zuek hemen lanian ikustia benetan mila esker gonbidatzeagatik. Eta hoxe, maite dut, beren lana maite duten pertsonak, eta maite dut zuek ni ona gonbidatzea. Hori ere maite dut. Ze polita. Goizeko 10:20, orain txorkeztuko dizuegu, behar den bezala, enegarrenez, gurekin, Dorleta Kortazar, ez? Goizeko esan duzu, lehenengo aldiz aste guztian zehar Inigo. Iste egia. Egia da. Orain daukat lehen urteko, eta aurreko, eta azken 5 denboraldietako, azken 4 denboraldietako, arratsaldearen txipa. Eta gertatzen zait Dorleta, ez dakit, Egoi Belategi lankidea informatiboan 11etan boletinen aurkeztu, eta Egoi Belategi arratsaldeon da. Edo arratsaldeko 11ak dira, eta horrelako gauza gertatzen zaizkit. Mai ere arratsaldeon agurtu dut, baina maik badauka, mairi gabon goizean esan dizaiokezu, egunon arratsaldean, pertsona extemporaneo da, ez? Egia da, bai. Gauza hona zen, etzen bronka. Badakit. Baina, pixkat, Dorletak esango zuen, pasatzen da hemen, jakiteko, pixkat, kostatzen ari zaigula, goizaren kontzeptua barneratzea, ze saioa gustora egiten ari gara, ez pentsa? Goizoko 10:21. Egunon. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Abenduko egun lagunak lez. Atzo, EITB batek zinea zetaz saioa estrainatu zuen. Helburua Euskal Herrian egindako ekoizpen onenetako batzuk eskaintzea. Zinea zetaz. Eta zergatik zetaz? Euskaraz delako. Edo ez. Atzo eman baitzuten lehen atala, eta bertan bazen behin Euskadin pelikula eskaini zuten gaztelaniaz. Bai, ETB baten eta gaztelaniaz. Beste kolpe bat gure hizkuntzarentzat. Oroinen egunen eta gauen Eskondotik jeiki Begiak ireki Kolpe asko diraia da. Kao utziko gaituzte. Eta badakizu ezer esaten zuen Julio Kortazarrek, ez da? Eleberriek puntuz puntu irabazten dutela, eta ipuinak nokaut edo kao bidez.
beterik ez da adiskide. Eta ez dakit hori egia den, ez dakit nola irabazten duten ipuinek edo gure hizkuntzak, baina badakit non irabazten duten. Badakit espazioak behar dituela gure hizkuntzak sorkuntzak loratzeko. Eta horietako leku bat dela, heldu da kontua. Helduentzako euskaraz sortutako kontalaritza programazio egonkor bat sortzeko asmotik, eta euskarazko kontalaritza sorkuntza berriak bultzatzeko konprometzutik datorrena. Eta horretaz hitz egiteko, gurean dugu Dorleta Kortazar. Gero aipatuko dugu, zergatik. Dorleta Kortazar, arratsaldeon. Bueno, jakin nik urtetan, etxera norbaitek telefonoz deitzen zuenean, hori gertatzen zenetan, askotan telefono hartu eta laneko erantzuna ematen nuela, orduan, bueno, goitze... Laneko erantzuna? Bai. Bulego batean lan egiten dut, oraindik, eta telefono hartu eta bulegoko zera ematen nuen, referentzia ematen nuen, etxeko telefono hartuta. Karglas bai egunon? Hori beroi, baina nerera ekarri eta bai, benetan. Oraindik badakizkizue buruz hainbat lagunen etxeko telefonoak? Bai, orain dela 20 edo urte gehiago ikasitako hoiek. Gaur eziazu galdetu gaurkoak. Nik bakarra. Nik garai batean 21 neuzkan buruan, baino batzuk galtzen joan naiz, ez ditu delako behartzen. Bueno, finkoak noski eta mugikorrak ere banekizkien, baino mugikor gutxi dakizkit, baina etxekoak bai, oraindik batzuk eta kuadriako bat ilengoan galdetu nahi zurea oraindik ta. Bai, hostia. Gainera, nigoatzen naiz gauza kurioso gertatzen zela, segun zenbakien arabera, bazenekin Ibarrakoa, Bilabonakoa edo nungoa zenik, porque behatzi lauero Gipuzkoan kasun, eta gero urrengo bi zenbakik ziren, gutxi gora bera, Larrialde edo nungoak ziren, egun jaz da gertatzen horrelakorik. Tira telefono zipuinak kontatzen dira, hori ere egiten da, baina aurrez aurre edarragoak sortatzen dira. Telefonoak badu bere xarma, baina aldi berean, sortzen darako distantziatxoa, eta guk aurrez aurre daukagu, ipuin kontalari eta sortzaile edarra, eta arekin egingo ditugu urrengo minutuak. Ze, goiurik utzi dura irean, mai, zergatik gonbidatu dugun, gero kontatuko dizugu, baina nahiko azkar kontatu beharko dugu, nordenez? Nordenez zergatik dagoen hemen, edo zein arrazoik balioko liguke Dorleta gonbidatzeko, baina gaurkoa, pixuzko arrazoi ere bada, mai. Egia esan, Dorletari gonbidatzeko zergatik ez ditugu behar, ez? Beraia bada... Baina ekimena hoxe da, heldu da kontua ekimena, goratzen bazarete, pasaden urtean egon ginen, aurkezten lehenengo edizioa, hau sortu zen, helduentzako ipuin kontalaritza sorkuntza sustatzeko eta bultzatzeko, lehenengo birabazleak ziren Maider Alzelai eta Mireia Delgado hemen egon ziren gurekin, eta udaberrin zabaldu genuen bai, hori, deialdia, azkenean 5 proiektu aurkeztu ziren, eta udan epaimaia biligara baloratzen, zeintzu merezi zuten horrelako saria, aurten bigarren edizioan. Eta begira ustekaoia edo merezizulako seguru. Dorleta Kortazar ispiluak ikuskizunarekin izan da saritu bat, eta Jose Aldasoro Jauregi etxarri arnatzekoa, Mingots eta Langarratik proiektuarekin. Zorionak bi irabazleei, eta Dorleta zuk kontatu. Lehenengo nola jaso duzu, albistea irabazi duzula. Bueno, posik, beti da atsegina, beti da pozgarria, ez da? Nolabait zure proiektu bat aurkezten duzunean badaukazulako esperantza txiki bat, ez? Ilusio txiki bat aukeratua izango dala, ez da? Eta, nire burua prestatzen egon nintzen, ez eskoa baldin bada ez da importa, berdin egingo du bidea, baina, bagia da ez dula berdin egingo bidea, zirkuitu honetarako aukeratua izan edo ez izan, ez da, talde horretik oso pozik. Zirkuitoa aipatu duzu, aipatu behar dugu, 9 herrik osatuko dutela, eta hori, badela, gure tamainan zirkuito potoloa, 9 herretatik pasatzea, Arrasate, Berriz, Etxarri Aranatz, Eskoriatza, Gasteiz, Iruraitz Gauna, Oza eta Barrundia, Tolosa eta Zizurkil.
Bai, 11 emanaldi, 9 herrietan, pasan urtean 7 ziren, aurten 9, eta gainera ja iristen ari gara, Araba, Bizkaia, Nafarroa, Gipuzkoa, iparralde hurrengo urtean animatzen diren, eta ja, ez dakit, leku gehiago, sartzen badira ere ekimen honetan, zirkuitua asko handiagoa izango da. Eta ez da bakarrik zirkuitu hau, gure gonbidapena eta urtean zehar ere, mesedez programatu helduentzako kontalaritza saioak euskeraz merezi dulako. Zenbat eman dudan barrura eta ispiluak proiektua, nundik datorri ideia hori, zeba? Bueno, ipuin kontalariek esaten dugu, ez da, ni bintzat sinisten dut horretan bizitza kontatzen dugula, ez da? Eta ispiluak esan dezaket badala nire azkenengo urtetan pertsonalki bizitzen ari naizen prozesu baten bilduma bat, ez dakit nola esan. Bada ideia bat aspaldian bueltaka dabilena nere barruan, ez da? Eta ispiluarekin zerikusi dexente dauka, ez? Eta da, nola ikusten gaituzten besteek, nola ikusten dugun gure burua, ikusezinasunaren inguruan, ikusgarritasunaren inguruan, ez da? Gai horri bueltaka nabil, gai horietan korapilatuta azkenengo urtetan, eta banituen ipui batzuk hor buruan kontatu nahi nituenak, eta justo elementu hori zeukaten presente ispiluak atzaltzen ziren ipuin horietan, ez da? Eta esan, manai dut, ispiluen inguruko zerbait hor zegoen, ez da? Nere buruan, nere gorputzean, baina ez nekien oso ondo nola gauzatu, ez da? Eta alde horretatik, orain ala urte pare bat izango dira, irakurri nuela Joseba Sarrenandiaren narrazioak liburuan testu txiki-txikitxo bat, esaten duena, izpilu hautsi bat soei egiten duenak, ez daki izpilu horrek hautsi baino une balenago ze isladatzen zuen. Puska guztiak bildu arren ere, ezin du jakin. Eta hori irakurri nuenean, esan nuen, aurrera. Hau izan zen, ez dakit, hor barrua muitu zitzaizkian gauza batzuk, esan nuen, benga, aurrera daukazunakin. Oso ondo jakin gabe nora iritsiko nintzen, eta hori, poliki-poliki junda. Presente ukidudan zerbait izan da denbora guztian ispiluen zera hau, baina Sarriren testu honek bai piztu zian nolabaiteko nostalgiarekin konexio bat, eta bizi esperientziak eukiarren merezi duela, ispilu puskatuak, hautsiak garen arren merezi duela kontatzea zer garen eta nun gauden, ez da? Eta horra zen nintzen poliki-poliki, eta, oraindik nire baitan bakarrik bizi den zerbait da, baina nabaritzen dut protagonistak eta ipuiak nire barruan hor ateatzeko izugarrizko irrika daukatela, eta itxaropentsu eta oso gogotsu, ibilbide honi ekiteko. Gertatu zaizu sorkuntza prozesu honetan ispiluak leku guztietan ikusten zenituela? Ispiluak ez bereziki, baina hautatu ditudan ipuietako erreferentziak pila bat. Ezin nuen sinistu, orain dela 2 aste egon nintzen Garaion sorgin espazioan, sorkuntza prozesu hau, baneukan buruan, baina jaso nuenian baiezkoa, heldu da, badaukat data bat, eta euki behar dut ala saioa montatu, eta joan nintzen Garaiora astebetean sorkuntza prozesu horretan, eta beste 3 proiektu zeudenan bertan, eta ikusten nituen lanean, baina horretan nahi naiz ni, baina horretan nahi naiz. Eta oso proiektu ezberdinak ziren, Kataluniako bidantzari zeuden, eskultore bat zegoen, performance bat sortzen beste bat, eta guztietan ikusten nituen arrasto horiek. Orduan, ispiluak bereziki ez, baina kontatu nahi dudan horren arrastoak alde guztietan. Ze polita.
Bai. Uste dut laizter itzengo dugula beste aldean telefonoz, Jose Aldasororekin, etxarriaran antzekoa. Mingotx eta Langarratik proiektuarekin irabazi zuen saria ere. Zuk noizbait ikusi duzu Jose narratzen? Inoiz ez. Inoiz ez. Ez. Eta izugarrizko gogoa daukat alde batetik, proiektu honen parte sentitzen naizen heinean, bere kide ere sentitzen naiz ibilbide honetan, eta bueno, iruditzen zait, badala modu bat baita ere, hori ez, hasi berriak eta denboratxo bat daramagun horiek bide elkarrekin egitea oso polita iruditzen zait, eta desiatzen nago, bere proposamena entzuteko eta ikusteko, ez dakit zertaz dan ere, beraz, bai, desiatzen. Jose Aldasoro, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon bai, egunon. Hemen dira Mai Gorostiaga, Dorle eta Kortazar, Goiuri Zeizarandia eta nineu, eta hemen ari ziren, ez duzuela, Dorletak ez duela entzun Jose narratzen, zuk Mai bai? Bai, Jose irabazi zuen ahozko narrazio lehiaketa, ahoz hau barruan, goendela 3 urte, eta gero egonda lehiaketan parte hartzen, eta bai, behin baino gehiagotan entzunet, egia da, ipuin bat, edo 10 minutuko emanaldi, eta irrikitan nao, saio oso bat ikusteko Joseri defendatzen, oso proiektu politea aurkeztu zuen lehiaketara, eta bai. Baina zorionak, Jose lehenengo gauza. Hori samartzen, zorion dik emarko dugu, ezartan hasi horretik. Eta zu kontatu, Mingotx eta Langarratik, nundik norakoak? Bai, pixka bat naturan edo inspiratua, batetik etzan daitekela Langarra esatxegina, baina bestetik ere emankorra ere bai, ez? Orduan hortik gauze bakoitza, ipuin bakoitza izan dezake alde latzagoa dena, baina politare bai, izan daiteke polita eta gogorra aldi berean, auspegi desberdinak izan ditzake kontakizun bakoitzak. Hortik enfokatu dut lana. Etxe elizetan otoitzak, betiko otoitzak, neguko kearen antzera. Aipatu dugu bezala etxarriaren etzekoa da Jose, etxean bertan ingo dula, estrenatuko dula bere ikuskizuna ere. Nik ezakit jakimina aukat, ez? Azten zarenean sortzen horrelako ikuskizun bat, pentsatzen dut, testu asko ez dira sartzen azkenean produktuan, ez? Osea, igual ikerketa lanean zabiltzanean, ipuinak bilatzen, zerbait geldetzen da kanpon, beste batzuk fijo daukazula barrun sartuko dela, zure kasun, ikerketa lan hori, argi zen euskan ipuinak edo jundira agertzen zure prozesuan? Lehenengo aukerak, zerrenda aukerak eta gino, niri gehien, ez dakik gehien, baina asko gustatu impactatu ninduten ipuinak ez. Eta gero, baina zerrenda hori eskuartean izan da, pixkat deskarterekin hasi, eta nola baiteko batasun bat emanaldeari edo ikuskizunari, irizpide baten alde edo bestearen alde egin, edo ipuin baten alde edo bestea baretik kentzekoa, bai. Eta gero beste gauza izango da, Dorleta, adibidez, gero ordena, ez? Osea, ja behin historioak argi dituzu, zeintzu kontatu, eta nola, baino gero askotan bai, hau lehenengoa jungo da, bigarrena, bukatuko etonekin, argi daukatonekin hasi behar naizela. Bai, hori ez da erresa izaten askotan, ipui bakoitzak ritmo bat markatzen dizulako, eta saioak bere osotasunan ere batasun bat euki behar dulako, ez da? Baina, bai, nire aurreko ikuskizuna 80 amandre oso itxia dan proposamen bada, eta honek ere bide bera jarraituko du. Adibidez, nik aurrentzako kontatzen dudanetan,
guztiz badakit zerekin hasiko naizen, da zerekin bukatuko dudan, baina tartean zer gertatuko dan ez, hainbat pieza eramaten ditut, eta jendearen arabera sartu edo atera egiten ditut ipuin desberdinak. Kasu honetan, oraingoan ere seguraski itxita jungo da. Ipuinetik ipuinera joango dan hori ere, hori joskura hori da niretzako, ipuin saio bat eusten diona. Orduan, hori badaukat. Badakit gutxi gora bera nola hasiko naizen, baina kasu konkretu honetan, oraindik ez dut inoiz kontatu, orduan, ez dakit zenbat denbora iraungo duen nereak ere, orduan, ez daukat garbi, 4 ipui edo 5 jungo diran. Orduan, horren arabera, azkenengo 2 ipuiak pixkat dantzan daude, baina bai badakit nola bukatu nahi dudan emanaldia, badakit nola hasi nahi dudan, nola bukatu nahi dudan, tarte horretan zer gertatuko dan ez dakit. Eta behin probatuta, ipui hoien orden aldatu behar badut ere, Mina, kosta. Bai, zurdura horretan ere eukiko du eragina, orduan, iaia atzeko zaurrera jarri beharko dut zera. Baina, 80 amandren kasuan ere, gauza bere gertatu zitzaidan. Estrenatu nuen eta hilabete batzutara azkenengo ipuiak etzun funtzionatzen, zer da hau? Eta tak ikutu bat egin nion, eta danak hartu zuen, azkenengo ukitutxo hori emanda, saio guztiak hartu zuen beste gorputz bat, orduan. Honetan ere, konfiatuko dut, bidea irinala, jungo dala saioa gorputz hartzen ere, bai? Asebetetze sentsazioa puzlearen pieza bat moldatu eta denak zentzua hartzen duenean. Benetan. Bueno, Jose, nola hartu dute albistea herrian? Batzuk harriduraz, txekitelako helduekin edo badaudela galako saioak edo badaudela ipuin saioak. Ustez, nik aurrezkuntzak jendeak, batzuk badakite, aurrezkuntzan ere egiten dituela saioa, baina beste batzuk ez. Asia batea pixkat arrituta, bai. Eta gero, esplikatu behar izan diet, ipuinak ez dira direla beste batzunak edarik kontatu egiten dudala, eta hori ere azaldu behar izan dut, bai. Horrek esan nahi du ezinbestekoa dela heldu da kontua ekimena, eta jarraitu behar dugula ereiten. Eta, nahi bat, gonbidapen bat, luzatu nahi dizuet bioi, bai Dorleta eta Joseri. Urtarrian edo, ekitaldi bukauta, emanaldik egin eta gero, berriro, etorri, eta hitz egiten dugu helduen zirkuitoi buruz, ipuinei buruz, jasotzen dugu ze bizipenak izan ditugu emanaldi guzti hauetan, nola junda hasierako prozesua, nola hasi da ikuskizuna, eta zorionak biei eta mila esker horregotagatik. Mila esker zuei. Eta ongi joaten bazait, urtarrilan joan gure, bestela gian ez, gure penak ere nunbait kontatu behar ditu, eta irratian publikoki egiteak agian lagunduko dugu. Jose, terapia egingo dugu, terapia egin behar bada. Eskerrik asko bio episodio. Bai, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Ez dakizu zer den gozea, ez dakit zer den drama, ama.
santxa alma, onartzen duguna da soilik gurea. Arrakala zirrikituetan gordea, betea dago nire hitzen zarama. Bilduta dara matzatenak banan-banan, poltsikoak utxik eta bihotza betea. Poltsikoak utxik eta bihotza betea. Poesia gordinak zaratotzanak, ardarak doinuak ean irbana, bakardadeak da babesareak, horrek ematen didana ezteak, leku ezberdinetara, narama, bizkarrean gordetan nire zama, kabihotzean gogoratzeko unea. Peio Otxotekok badu Ibaian behera izeneko poema eder bat. Honela dio. Esango altzenioke zintzilikaturik geratu den urtantari, azkenean, nola edo ala, ur jauzian doazen tanta guztien helmuga berbera izango duela. Mota askotako urtantak geratzen dira zintzilikaturik. Txikiak, handiak, borobilak, arrautz formakoak, anitzak. Badirudi oso desberdinak direla, baina finean urtantak dira, urjauzian doazen beste tanta guztiak bezala. Horrela jarraitzen du Peiok. Errealitate hau itxarnaldia da. Eta itxarnaldi honetan pausoka irekiz goaz gure begiak. Itxarnaldia bizitza honetan larritasun bilakatzen da. Zintzilikaturik geratzen diren tanta horien guztien errealitatea kontatzea larritasun bilakatu zelako sortu zen aurkeztera gatozen ekimen hau. Horrela hasten direlako istorio handiak. Tanta batek ekartzen du beste eta bapatean tanta marea bilakatzen da. Horrela, 4 lagunek sorturiko autismoa duten pertsonen aldeko sentsibilizazio ekimen bat dimentsio handiko proiektu bilakatu zen. Aniztasun funtzionala duten pertsonen inklusioa lortzeko elkartea da Marea Urdina. Eta marea bizi hau ezagutzeko Aritz etorri da gurera. Egunon, Aritz. Egunon. Dokumentala, zeharkaldiak igerian, mendilasterketa, ekimenetik elkartera pasatzearena, bideoklipa, urdinaldiak munduan, ipuinak, ez da errez aukeratzean ondik hasi hizketan, orduan, astapenetara joko dugu ez. Nola eta zergatik elkartzen dira lagun batzuk autismoaren sentsibilizazio kanpaina bat egiteko? Bai, nik uste honen hasieratik haste dela, ez? Ze azken finean, juntatu ginen, behar batek sortu zuen Marea Urdina, ez? Nik autismo duen semea daukat, eta banuen lagun bat, eta doanka lagun bat, eta beti izatek gendu zerbait handi egin behar genduela, eta ikusi genuen baita ere, behar bat zegoela jendea sensibilizatzeko, ez? Eta autismoan inguruan, konkretuki garai hartan, ez? Eta ikusi genuen baita ere sensibilizatuta zegoen jendeak, ateak irekitzizkigula asko, ez? Eta pentsatzen, esatik ez dugu sensibilizatzen jende gehiago, ez? Eta horretarako pentsatu genuen zerbait handia egitea. Eta horri bueltak ematen, geu egiten dakigun bakarra kirolean igeria zen, eta igerik eta saio bat egitea pentsatu genuen. Aurretik pentsatu geneukan, Gipuzkoa zeharkatzea igeritan, autismoaren alde, autismoaren sensibilizazioan alde. Eta hor bide laguna bilatu gintuen, beste bi, eta Pablo, Leire, Julen, Anaia duna Igor, autismo duena, heldua dena, eta ni neu, ez? Eta laukote honek sortu egon duen Marea Urdina, ez? Deitu ginen Marea Urdina, igeritan nola zen, itxasuan marea bat sortzea zen helburu, eta urdina autismoaren kolorea delako, ez? Eta deitu ginen Marea Urdina, hasi ginen pentsatuz, guzter egin behar dugu, ez genekin olako ekimen bat sortzen, ez genuen esperientzia eduki, trabesiak ez ginen behin antolatu, eta 2017ko urrian, martxan hasi ginen, ez? Web horri bat erosi genuen, gero poltsikotik, gorro batzuk bat ere genituen, eta hasi ginen pixkat logoa sortu genuen, ez genuen pentsako bela logo honek horren beste ikusiko zenik, eta hasi ginen hasten, eta izugarria da jendeak nola bolkatu zen, ez dakite
ze ekimen pile bat egoten die, eta ez dakite, eta dana di oso importanteak, ez? Baina asmatu gendun nik uste formulan, ez? Marea Urdina naiz, esa era asmatu gendun, ni ere Marea Urdina naiz, Marea Urdina teneo gara, eta orduan parte lau ginen bultzatzaileak, baina Marea Urdina nahi genuen denek osatzea, ez? Eta horrela, hainbat gauza sortu ziren, umeen inguruan, eskastetxeen inguruan, herriko agente eragile desberdinen inguruan, nik uste hor asmatu genuela formula, eta jendea benetan dena eman zuen, ez? Sortu ziren, guri laguntzeko sortu ziren kontzertuak, jaialdiak, jendeak eozer gauza egiten zuela beti, dirua ematen zion Marea Urdinari, ekimen hori aurre emateko, crowdfunding bat egiten duen, ez geneken idea crowdfunding bat egiten, sekulako arrakasta izan gendun, jendea asko blokatu zen, gehin bat sortu genuen Marea Urdina, ez genuen nahi ez da ere asko personalizatzea eta gure burua frentean jartzea, baino jarri berra izan genuen eta horrek eman zigun, esan zigun, zue zeat eta, zuegatik hau egin dut, zuegatik hau egingo du, bani ez dakit nungo enpresako konsejo rektorean nago, laguntza emate ditugu eta, zuei emango dizugu. Eta hasiera baten pentsatu genduna trabesia bat, lagun bat izkatutako barko batekin eta lagun artean egingo genduen trabesia bat, bihurtu zadan, barko handi bat alokatu, jende pila bat, milaka eta milaka gorro, niki, gauza pila bat sortu ziren honen inguruan, kantu bat sortu genuen, lagunekin, gure kuadriako jendea, gauzlariak, oso politik izan zen, jendeak oso bihotzetik gintzun lana, ez? Eta horrek eman zion beste toke bat, nik uste eta horrek asma zuela, ez? Kantua, eta hasi ginen, gora ego ginen, eta bideoklipa egiten badeu, eta Eta ibili gendun lema izan zen beti, jendea gerturatzen zanean esan zion, nik ez dakit igeritan, zertan lagun dezaket. Eta gun kaldetzen genian, zer dakizu egiten. Eta orduan, igerita aparte, gauz asko zegoen egiteko, dirua lortu behar genduen, musika egin behar zan, musikoa lortu genituen, estudio behar genduen, estudio bat lortu genduen azpeitin, bideoklipa egin behar zan eta zuzendari bat behar genduen, zuzendari batek Iker Trebino zuzendariak lagundu zigun musutruk, dana musutruk bere dakienean lagundu zigun, ez? Eta horrek eman zion, ez dakit, bideoklipan ere, jende pila batek parte hartu zuen, nube pila batek, igeritan jendea. Streamingez jarraitzen gaituztenek ikusten dute, baina uinetatik entzuten gaituzuenok, entzuten duzue kantua. Sekulako dimentsioa beraz, hartu zuen azkar batean, eta hori ez da erreza izango horretara egokitzea, ez? Batzuetan ikusi izan dugu ekimen edo elkarte batzuk ito egiten direla, tamaina handiegia hartzen balin badu proiektuak eta ez da zuen kasua izan. Ito ez, baina ito ginen, bai. Azkenean nahi genuen zan sensibilizatzen jendea, ez? Eta pentsatzen genduen zerbait handia egite hortan, ustaian egin gondun zeharkari izango zala, egun importantea, ez? Eta kontura ginen, bidea zela importantea. Bidean egin genduena zan sensibilizazio lan pila bat, guk ez, baizik eta herriak, baiarak, eta baiaratik kanpo ere bai. Orduan iritsi ginen trabesiara, lan eginda. Hau ja bukaera da, ez? Eta orduan asko oso politia izan zen prozesue, eta parte hartu zen denak. Eta zuk izan dezun hortan, Marea Urdina gure etxean, eta beste batzuen etxean, lanetik gerten, eta urrengo lana Marea Urdina zen. Kontinuamente gauden ordenara jo horrean, gauza publikatzen, sortzen ziren horren beste gauza. Eta hori nahi bagenduen, nola esan ezetzez, eta ordu txikitan, juntatze ginen, gauetan, asteburutan, eta beti izan bai, ez? Hau ingoa zen, bai. Etorriko ezate honean zuen, bai. Eta hori egin behar genduen, hori nahi genduen, eta ez. Eta, zentzu hortan, bai, iaia ito ginen, hori zintzen. Bide horretan, pentsatzen dut, galdera zaila izango dela, baina ikasitako zerbait nabarmendu beharko bazenu, bide luze honetatik, zer izango litzateke? Nik benetan ikasi dutena da, daukasunan seme bat, autismo daukena, edo behar berezia dituena, o anizatzen funtzionala daukena, ja igual beste fase manten gaudelako, gu geuk ize ditugu ate asko, ez? Eta gu geuk ditugu aurre iritzi jendeak ere bai, baina gu geuk baita ere jendearekiko, ez? Eta ikusi genuenan benetan, zabaldu ginenan, esan dezagun armairutik gerten genuenan eta esan, autismo dauka, eta honen alde hau egiten nahi dut.
izugarria da jendea nola gerturatzen den, eta joda baitu, ez nekien, banekien, baina ez dakit nola zuek olazten duten, eta zer egin dezakenik, eta jendeak benetan nola irekitzen da, eta nola bideza ematen duen, ez? Eta nik zentzu hortan, zorionez, Maria Urdinak emat diguna da, jende oso apartekoa ezagutzeko aukera, ez? Eta oraindik ere, esan da, eukitzen ditu sorpresa batzuk oso handiak. Orduan, bueno, ni zentzu hortan horrekin gelditzen naiz, ez? Beste gauza asko ere bai, baina oso politxe izan zen, eta izaten ari da. Igeria aipatu zuzuk, kirolean zenekitena igerien zela, baina igande honetan badaukazu zita eta ez da igeri egiteko zita bat. Ez egia, ematen du kirole elkarte bagela. Ez dakit, baina, bueno, bai, eta horrekin etorren, ez kamisetakin izeta... Jabetu naiz, kamiseta hori igerirako ez, baina mendian ibiltzeko egoki askoa dala, bai? Eta, bai, jende pila bat egotzeit deitzen digu, eta oso gutxina espero dugu legutatik, ez? Eta esan ez, guk nik nahet, izeta bezalako zarrotei bat, ez? 40 urte hurrena egiten du aurten, eta deitu zigun esan ez, aurten 40 urte hurrena egiten, eta zerbait polita egiten nahi, ez? Lasterketa bat montatzen nahi, mixtoa, parte hartzeko neska mutilak, eta nahi eta mendik sortzen dena, edo rekaudatzen den dirua, zuen elkartei ematea, ez? Jo, eta hori guretzat, zarautzen, ez? Gure baiaran egiten dugu egin baldana, eta zen, nola, ez? Bueno, zeirutzen zuen, zeirutuko zaigu, oso ondo, ez? Eta orduan, olako kasuetan, ez zaigu gustatzen, ez da, diru kontua, pixkat, zer da, ez? Nola zango nukenik... Bai, ez erosoa edo. Bai, sensiblea da, ez? Eta holako egitasmoa sortzen dean, hori, izetana bezala, 40.000 eta hainbat sortu dienak, nahi zeten du parte hartu, ez? Guk zerbait egin ez hortan, ez? Karrera hortan. Orduan bai parte hartzen dugu elkarlan batean, orduan izango gea, aurretik bildu gea, publikatzen ditugu, laguntzen diogu, nahi dugu baita ere karrera hori igual pixkat bereziagoa izatea, karrera txiki bat edukiko du, txiki hortan ertengo dute gure seme alabak, eta inklusio toke hori eman, ez? Eta sensibilizazio, aprobetxatu, sensibilizazio ekintza bat izateko baita ere, ez? Orduan zentzu hortan, diru baino gehiago da, guretzat, sensibilizazio lan hori egitea. Kaixo, gu bizeta Zarrodiko familia gea, eta, badakizuen bezala ere kirola eta asko maite deu, eta, aurten 40. urte hurrena egite deu, eta gure taberna restaurante erretegian, eta, nola ez, zuekin ospatu ez, karrera misto batekin, karrera izango litzateke gure sagastietan barrena eta hola, eta, horko diru laguntzak eta gauzak izango litzateke Maria Urdinantzako, behatientzako ongi etorria izango alako. Bai, eta, festa handi bat izati espero deu, danok inbitatu zauzte etortzea, eukiko de, parre batzuk, amaiketako batzuk, erregalo batzuk eta beste, eta, zezango izuet, etorri denok parte hartzera, eta parte hartu berrezte zuenak bai, ikustera ez, eta animatzea. Festa poliba izango bat anontzako, eta gure aldetik, eskertu eta dengo aizetan partetik, bale? Venga, animatu eta eskerrik asko denoi. Aizuari, entzun dugu sagasietan barrena, sagardana bilduta dagoeneko, ze badakit, nahiko lan ematen ari dela, azken asteetan sagar biltzea ez da? Bai, astautan izan gehan, eta handik sagarra bat duen, bai. Euritan izan gehan, baina, bai, gotzon artista bada. Increíblea da, ze familia dien, ez? Nik guken zinituen ezautzen, eta izan geha horretik, edo ainiak eta juntu izan geha behakin, grabaketa batzu egiteko, eta Igor Rebilgia Troiakin sagastietan zehar, euritan, eta gero kamisetak poltzatan sartzen, eta kuriosoa da, familia guztia bulkauta, bere seme alabak, Andrea, oso politxe. Aipatu duzu, horrelako ekintzen helburu nagusia ez dela, edo nabarmanduko zenukena ez dela dirua, sentsibilizazioa dela, baina dirua behar da egiten dituzuen proiektu guztiak egiteko, ez? Adibidez, eskuartean daukatnik sentsibilizaziorako balio duen ipuin bat, tanta urdinak izenekoa. Horrelako gauza asko egiten dituzue, eta finanziazioa behar du horrelako proiektu batek. Hori da, bai, noski dirua berdela, eta kasu honetan, tanta urdinak ipuia, ideko kooperatibak, elgoiarkoak, donatutako diruarekin egin zen, ez? Eta, jendea, azken finan, diru pile bat egoten da donatzeko, bai kooperatibatan eta beste elkartetan, eta guri entzuteak gu hor gaudela ikusteak, eta gero, lan bat egiten dela guk demostratzeak,
behai esaten digu, emango digu, diru hori ematen diguna ez dakiz zein, zate iztigu ematen nago ez, eta hori ondo tortzen da. Banakakoen diruak dira pixkat sensibleago ez, baina enpresak emate izkigutenak, ongi etorri dira, eta erabiltzen ditugu lako proiektua egiteko, ez, kaixak ere ematen digu, furgoneta bat erosi dugu, kaixaren diruakin, zein pentsako luke, ez, 20 gorro gero potxikotik erosik genituen, web horri bat ere bai, eta de repente, furgona da, eta gauz horiek, txiki horiek, logo hori ikusta furgoneta baten, hauek beretan zer judi ez, eta, ez geha, laukatur ez geha, baina bai, gurasu batzuk geha, ume dependiente batzu dituztenak, eta gure demora librean, dedikatzen gara pixkat ontara ez, eta orduan, zentzu hortan bai, dirua behar da, eta dirua ematen digute, eta ongi etorri da. Baina bai kontura baita ere, sensibilizazio gauzetan gastatzeak dirua, esango dugu, zematxorratan gastatze dirua hauek, ez, boltsatan, ez dakiz, horrek bueltan ateak asko irikitzen izkibutela, ez, udala, kirole gokituak, ikastetxeak, pila bat. Gustora egongo gineteke denbora gehiago zure ginizketan, baina goizeko eta ez, arratsaldeko 11 iritsi dira, eta boletinari pausa eman beharko diogu, beraz, eskerrik asko Aritz gurera gerturatzagatik, jarraituko zaituztegu, ikusiko dugu zere egiten duzuen, eta guk ere nolabait lagunduko dugu eta jarriko dugu gure tantatxoa. Eskerrik asko zuei, laguntze zuen, de hecho, honekin. Mila esker, ondo izan. Goizeko 11 bueltan ditu, oraindik segundu batzuk 11etarako, baina berandu baino lehen hobe aurretik prest daukagu eta gure lankide Oiane Ozaeta, naiz irratiaren estudio zentraletan azken ordukoari heltzeko. Oiane Ozaeta, egunon. Egunon danoi hori da, bagatoz azken ordukoarekin 4 urteko espetzialdia eskatu du fiskaltzak 2022ko urriaren 19an Basurtoko ospitaletik haur bat eraman zuen emakumearentzat. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak jakinarazi du. Zehazki legez kanpoko atziloketa delitua egotziko dio datorren maiatzaren 14ean Bilbon egingo den epaiketan. Gertakaria gogoratuko dugu 2022ko urriaren 19an jaso zen. Bilboko Basurtoko ospitaletik haur jaioberri bat eraman zuen emakume batek. Horretarako ospitaleko langile gisa jantzi zen. Aurra Santutzuko etxe baten atarian lanpasan aurkitu zuten, handik ordu gutxitara. Helduen maiatzaren 14ean egingo dute epaiketa Bizkaiko probintzia auzitegiko lehen atalean. Auzitegi Nagusiak azaldu duenez, epaiketa saio bakar batean egitea aurre ikusten da. Fiskaltzaren eskaera 4 urteko espetzialdia da, emakumeak legez kanpoko atziloketa delitua egin zuelakoan. Atzilotu zutenean jaio berriarengandik urrun izateko agindua onartu zuen akusatuak, aurraren aitak instrukzio epaileari horrela eskatu eta gero. Honekin batera bere kabu serietxe psikiatriko batean hartatua izatea eskatu zuen aurra eraman zuen emakumeak. Bere abokatuak nabarmendu zuenez aurraren familiari ezion min gehiago eragin nahi. Gauza bera adierazi zuen ertzaintzak atzilotu zuenean. Erietxe psikiatrikora eramatea ez zuen beharrezkoa ikusi baina instrukzio epaileak. Eta bestetik nazioartera begira jarri bargara baita ere, izan ere Daniel Zikloiak Libian eragindako uholde historikoetan 7.000 hildako 10.000 desagertu eta 30.000 desplazatu baino gehiago zenbatu dituztelako, baina hildakoak askoz ere gehiago izatea aurre ikusten dute. Derna hirian esaterako hildakoak 20.000 izan daitezkela adierazi du bertako alkateak. Libiara joandako Gasteizko 8 suhiltzaileak lanean hasi dira dagoeneko Dernan. Libiako 4. hiri handiena da Derna, 120.000 biztanle ingurukoa. 17 orduz etenik gabe euria egin ostean, inguruko 2 presa hautzi eta 33 milioi metro kubiko ur kontrolik gabe izuri ziren. Igandean hondamendia gertatu zenetik ezin da lurretik Derna hirira iritzi eta argindar eta komunikazio gabe gelditu dira. Hori dela eta laguntza tantaka ari da iristen. Gasteizko 8 suhiltzaileak Akzion Norte gobernuz kanpoko erakundeko kideak dira, eta lautzakurrekin joan dira Dernara bizirik dauden pertsonak aurkitzen saiatzeko. Onarte momentu, 12etan itzuliko gara berriro ere. Gero arte. Eskerrik asko Oiane Ozaeta, bagu aurrera goaz, hemen bigarren kafean.
Nire insomnioa, gonaduna, ziperduna, bizarduna, albuduna, nire insomnioa, lore bat eta ez du kulparik. Nire insomnioa, plagiatzaile doilor, nire insomnioa, eraikitzen ari zirela, eunka erromatarri ziren akuedukto, nire insomnioa, erdian elkartopatuko dugulakoan zure insomniora. Tunel bat, zulatzen, zure Amaitu insomnio hau eskean dut azala dio Olatz Salvadorrek. Bi balak taldeak Martin Luther King irudikatu zuen maulen insomnioarekin gauero zopa afaltzen. Glaukomatarrek esta noche duerme el insomnio mis ojeras diote. Eta Asier Serranoren poemetako pertsonaiek gauero irrati novela berbera entzuten dute insomnioa deserrotzeko. Nire insomnioa, jaikuak, mailak, whatsappak, idazten, buruko. Gure insomnioa ez da irrati novela bat, baina irratian bizi da. Hilabetean behin gai bat hartu eta horri bueltaka hariko dira ordu betez. Loak entzen diguten gaiak diren ala ez, gaur azaldu beharko digute. Arazo bakarra da medikuek esaten dutela loezinari aurre egiteko lehenengo pausua kafeari uko egitea dela. Beraz, bigarren kafea eta gure insomnioa elkartuta ez dakit zer gertatuko ote den, baina ez gaitu kezkatzen. Ongi etorri, Oian Arana eta Egoitz Albeniz. Kaixo, mi esker. Eskerrik asko. Lehenengo galdera, nolako gaua pasa duzue gaur? Gauona edo insomnio duna? Nik esan gauona pasat del tirón egin detlo, eta bai, zoragarri, zentzuna ezak antzikan aurtengo ikasturtak eta aurrekoak. Bai, ongi hasietik ikasturtau. Del tirón baina asko, del tirón izan daiteke, 2 ordu baino del tirón. Eta soilik 2 ordu. Hori zen gehiago lengurteko muda. Nez, aurten, bai, atzo sartu nintzen oera, 11:00, 11:12 agian, eta gaur gotzeko zitere gartelo indet, del tirón eta hori da oso ondo. Oso ondo, Horiak zorionak. kalite, bai, eskerrik asko. Nik gutxi da zatika. Ai, amata hori? Ez da izan kafea hartu darako zen ikutzi nuen kafea. Ona etortzari ez diotuko egin, baina kafeari egin nion momentu baten. Baina, bueno, esango dut, ala ere deskantsatu dudala, egoera zein izan den ikusita, nahiko ondo nagoela. Batzutan badu azken txampak, ez? Loaren azken txampak pixkat geroraren, gero daukagun sentsazioaren ardura, ez? Pixkat azken txampa hona izan bada, pixkat aldatzen du, ez dakit deskantzua, baina bintza sentsazio edo. Ez da kasua izan. Ez da kasua izan. Ilargiak eragiten dizue? Esaten dute ez? Merkurio retrogradon. Bida begira. Nik ez dakit asko ni buruz, baina antza asko eragiten du. Bai, ikaragarri. Merkurio retrogrado gertatzen ari zaigun, gauzari jebienetako bada. Bai. Eta gauza ororen ardura Merkuriok du. Bai. Niri, ez duzu ezaten entrevistatuak ez. Ez bota. Ilargiak eragiten didela lotan, baina ez dakit oso ondo dan ilargia bera, edo ilargiarekin nire beste modu batera nagola, gauak luzatzen zaizkidala, parrandarako gogo berezko hori pixkat pixtu egiten dala, eta harron gero gaua etortzen da pixkat makalago. Akelarreak egiten badituzu, ilargi betea dagoen gauetan. Eta ez da broma, akelarreak egitaren kontu ez da broma, ni urte asko Australiatzen honitzen lanean, eta beti bazegon sensazio bat ilargi beteetan gauzak gertatuko zirenarena. Eta etzen gero esatea, azken ez pasatzen ziren gauzak. Eta ez dut uste denik zuzenean ilargia, uste badela jende dagoela como beste jarrera bat, energia sozial bat sortzen dela hor, eta hori da, udan neguan baino gauza gehiago gertatzen diren bezala. Ja, behan, esatea zu udan eta neguan hola ilargi betea eta ilargi bete guztietan zerbait gertatzea. Ja, bale. Ilarrak eragiten du, totalmente. Ez dauka beste bueltarik honek. Pintxopoteak bezala. Pintxopoteak eragiten du baita. Entzuleariko da pentsatzen, baina hauek zer dira, bigarren kaferen kolaboratzaile berriak loari buruzko terapeutak, azaldu behar dugu zerta etorri diren, ez? Bai, etorri dira, vengo a hablar de mi libro, esan zuen beste ark, ez da? Pixka bat, zentzu horretan, umbraleko bezala, beraien lan azitze egitera, etorri dira. Gure insomnioak berezko bidea egin ostean, bigarren kafean egingo ditu urrengo kilometroak, eta asteburu honetan estrenatuko da denboraldian, nola baita esateko, eta lehen atal hori, eta atalaren orokortasuna kontatzeko etorri zarete. Hori esango diogu entzulari, ez? Hori da, bai, hain zuzen. Xeetasunak. Bai, vengo a hablar de mi programa. Hori da. Eta
Ze topatuko du entzuleak berez? Entzule insomneak nahiago dituzue, behar du izan, ondolo egiten duen jendea pixkat saiotik kanputzi dezakegu, edo horiek ere entzule izan daitezke? Konturatu gara, guk uste genuena, baino askoz jende gehiago bizi dela insomnioarekin. Hori, hola utziko dugu hemen, orduan oso ongi etorria insomniodun jendea, batez ere asko partekatzen dugulako gure insomnioen berri, eta batzutan ematen ditugulako insomnioarei aurre egiteko tresna batzuk, edo, bueno. Baina, bueno, oro harre gure gaiak eta gure intentsitateak interesatzen zaizkion ororendako moduko programa bat egiten dugula uste dut nik behintzat. Bai, nik uste badela programa bat jende erorentzat, ze uste ez ditugula gehi espezifikoak hitz egiten sektore espezifikoentzat, baizik eta ez, basikamente biziri daun jendearentzat kontazitu gozak, gola hodeta. Eta uste da baita ere, igual azpisektore bat bizidunen artean dela intensoan azpisektore, eta uste haiei batez ere, edo haiek bai izan gutela nolait egiten dugunaren oi hartzun como sendoago bat edo. Norbaitek lo hartuko balu, zuen saioa entzuten, hori izango litzateke sekulako losintxea zuentzat edo sekulako iraina. Ni postuko nintzateke. Nero, bai, claro. Hori izan behar noen. Ez que, izatez, claro, hau da, guretzako bigarren denboraldia da, naizen lehenengo denboraldia, eta lehen urtean egiten genuen programa ematen arratsaldeko orduan zen, karo, gu etorri egonea zuri siesta goxatzera apur bat. Noski eta bai, nik ongi bizi nuke. Aurten berriz, larumatean parranda sendoa egin eta igande gauean, gaueko 9 zuek entzuten lotara joan nahi duenarentzat oso aproposa. Bai, gero astelenari ondo ekin alizateko, ez da oso plantxarra, oneri bintzat, ez zaite iruditzen akaso guresiko gara gure buruak entzut. Eta bestela, igandean harrapatu ezin duenak, plataforma digitaletan harrapatuko du, bideo podcast formatuan gainera, eta ardezakelo goizeko ordu batetan ere, edo ordu bietan, aste arte buruzuri batean. Bueno, eskertuko dugu programa entzutea ere, ondo dago lokartzea, baina, esaten duguna norbait interesatzen bazaio ere, postuko gaitu horrek. Bai, beraz, helburua ez da hain terapeutikoa. Badu terapiatik, baina beste terapiatik. Akaso loa konpontzea ez da helburua. Batez ere ez garerako terapeutak, garerako bitipa maja. Bai, eta era parte, programa hoiterakoan baita ere ez dakagula pretensio handirikan da, guk gogotikan egiten dugun zerbait da, orduan uste baita hori transmititzen degula saioetan zehar, esan ez gaudela obligazio puntu bat hartuko balu momenturen batean, ez, gure saionek galduko lukela igual daukan parte magiko txiki bat, ez? Esan dezakegu, ez da dela terapeutak, baino lehenengo saioan ja terapia hitza agertu da. Eta terapeuta ere bai. Bai. Hala da. Begia da, hitz egiten dugula azkenean gure eguneroko tasunean presente dauden gaien inguruan, eta ere niri oso interesgarria iruditzen zait, gure momentuko aldarteari ere lekua ematen diogula programan, eta ondo baldin bagaude eta pozik nabaritzen zaigula, eta baldin bagaude fatal, programan nabaritzen zaigula gaudela fatal. Orduan, lehenengo programan, intentsitateari buruzkoa, izango da lehenengo programa, horrela esango dugu primizian, eta uste dut interesgarria izan zela gainera nondik begiratu genion horri, eta guk ez dugu inoiz terapeutua garenik esango, baina inori ez diogu gukatuko onuragarria denik. Lotuta beraz intentsitatea eta insomnioa? Nik esan nuko baiet. Aber, nik ezagutzen dut, insomnioa daukan jende ez intentsoa. Bai, hori. Baina nik ezagutzen ditudan artean gehiago dira intentsoak direnak, ez direnak baino. Horea. Buruan daukazuen meme hori, norbait lo dagoena eta batean agertzen da edo gai zure buruan eta mustuitak esatzen zaitu, ez? Hori gertatzeko intensoa izan behar da. Bestela etzaizu agertzen goizeko edo gabeko 12etan personajito bat zu izorratzen. Baina ez da personajito bat, da burmuina. Bai, eta gaina ez da lo zaudela. Baina memekoa burmuina da. Bai, burmuina da. Da justo lo hartu baino lehenako momentu magiko. Hori da. Programa baten aipatu genuen, eske gainera ez dela burmuina, simaz, da burmuina oso gauza espezifikoak esaten. Da esaten, 2008ko urriaren 11an goizeko 9etan ez dakin hori, ez dakiz zer esan zenion, eta hori da, eta uste dut hori badela intentsitatearen parte. Hori, hortan indoa, eskerrik asko. Ben ez intentsitate kontu bat edo ez, guke, oain igande honetan emitituko den zea saio honetan esaten dugu bezala, baitere da bizirik egote bat esan, eta guretzako, esaten du momentuatean, intensoa, emozionalki intensoa zen jendea hili dago, ez? Momentuatean esaten du, oso titular moduko bada. Baina negia, eozein bizi bali madu, eta ez da, bizi hori bizi bali madu ez, leku
ez da, hilik ez darin bazade bintzat, etortzen zizulako kontu, uzete oso gauza orokorra dela, batean buruari bueltak ematen astea gauza zehatze batzuen inguruan, ez? Baita, bueno, bizirik gauden seinale eta gauzak inporta zaizkigunaren seinale, ere bai, ez? Eta, bueno, denuk esango hori kaltegarria denik inundik. Ez. Igande honetan, gabeko 9 emitituko den, denboraldiko lehen gure insomnio honetan, gonbidatuak parre egiteko aukerare eman zuen. Intensitatea zer den, ondo ulertzen du, eta ondo gorpuzten du. Eta zuen baimenarekin, zatitxo bat entzungo du. Nahiko nuke izan folklorika kontenitu bat. Baina pixat oksimoron da hori, ez? Ez da. Osea, nahi dut esan. Zer da folklorika kontenitu bat? Folklorika kontenitu bat da folklorika bat bere errai guztiak ataratzeko gai dena eta bere emozio guztiak gorputzetik ataratzeko kanalak zabaltzen dituen, hori bezala, baina era kontenituan, alegia, era osasuntxu batean, ez era desbokatu batean, osea, niri askotan gertatzen zait baita ere, batez ere euforiak. Eramaten nau, de hecho, nire bizitzako momentu kudeatzeko zailenetarikoak ez dire izan tristura pizti patologikoa, baizik eta mania. Osea, askoz zailagoa iten zait kudeatzea, euforia piztia alegia uste dutenean egaz egingo dutena, eta hau eta besteat ez dakiz zer, eta horrek ez doztan izten konektatzen benetan errealidadearekin, ez? Aldatzen da azalekoa, mina ere aldatzen da pentsaera. Akaso folklorika kontenituen kluba sortu behar den norbaitek. Nik ez dut oso ondo sinesten hori posible denik, Bai, oksimoron aipatu duzu eta niri ere iruditzen zait pixka bat. Esaten du, da, erraiak ateratzeko kanalak zabaldu alizatea, baina era kontenituan, Nik uste era kontenituan baino dela era kontziente eta kontrolatuago batean, ez dela uolde bat. Eta ni, hor bat naiz, usten dut Inesek esaten duen hau dela persona intenso, insomnio duen batek, egindako prozesuaren amaire inguruan dagoen zerbait. Hau da, folkloriko kontenitu bat, hau da, ez galtze intensitatea, baina intensitateak ez eitzala gainditu, ez eitzala, uolde bate moduan harrapatu eta azpian erail. Bai, programan ere itzan genuen apur bat honen inguruan, eta saiatu ginen Inesi, rebatitzen, edo hobeto ulertzen folklorika kontenituaren ideia, orduan, entzunalko guztue igandean. Bada oksimoronian xamarra, baina tira, berak defenditzen du ez. Oksimoron liberal da, pixkat, hola. Oksimoron liberal. Bai. Dena aldatzen da. Tira, elkarrezketatuak izango du, bere pixua, gure insomnioan, baina zuen, ez dakit, podcast konversazionala, edo hor numait kokatuko genuke, zuen arteko horrek ere emango dio entzuleari zer pentsa eta zer gozatua, eta hori izango da, nolabaite, ardatzaren erdia edo, zuen saioetan, iraupen berria, maiztasun berria, pixka bat hor, osatu duzu ez, bestelako gure insomnioa urrengo asteetarako, urrengo jabeteetarako. Bai, ezagutzen gaitunak, alere, aki gure insomnioan gutazitzen dugula, gure bizipinetaz, gure interesez, gure gatazkez, kezkez, gure minez, eta hori izango dela, konversazioa gure artean, eta hortik ateratzen ditugu nahi bat zari mutuz. Bai, lehen egiten genuen hori ordu erdiko saio bat, eta bion artekoa zen beti, ekin peinekin batera irurok egiten genuen, baina aurten, formatu berriari bueltak ematen hasi ginenean, eta gonbidatuak ekartzea pentsatu genuenean, pena ematen zegun gure arteko hori galtzeak, ez? Orduan horregatik hartu genuen, erabakia saioa 2 zatitan banatzekoa, orduan egingo dugu lehenengo ordu erdia guk bio bakarrik, lehen egiten genuen gauza bera, eta gero bigarren ordu erdia izango daia 3 arteko solasaldi bat, igual gehiago elkarrezketa formatuan edo gaian sakontzeko beste persona batekin, baina erroa edo oinarria bada gubiok elkarri gauza kontatzen, mikro bat jarrita eta lotxa galduta. Hori da, eta baita ere, gonbidatu bera erakartzera gure insomnio honetara, ez da beste gonbidatu dut. Ikarri da bezkaso honetan Ines eta Inesen inguruko, edo Inesen obraren inguruan itzitea, baizik eta Ines erakartzera guke planteatzen duen gai hontara, ez? Markatu, segi. Egia da, gonbidatuak ere propio aukeratzen ditugula gaiarekin. Hau da,
intentsitatea hitz egiteko nahiko garbi genaukan inasekarko genuela. Osea, igual, egin beharko bagenu fisika kuantikaz, igual beste norbait gomiat izango genuke ez dakite, igual ez. Aian ez, aian. Eta guztia, bideo formatuan, edo, bideo podcast formatuan ikusgai izango zarete, badakit badituzela zuen bura usteak, luka dela, estetika dela, planoaren orientazioa dela, hori ere ematen ari da, bere buruko minak. Bai, batek ja esan digu planoa oso itxusia dela, toka ematen diola, zeren okerra dago maila, eta hori nahi egin genuen, karo, dakau mail luze bat, eta orduan ez ditu, gomieto jartzeko, esinak jarri bartzen, eta okertu benuen planoa, eta... Naita, dena. Bai. Aipatu behar dugu dela aprobat gure insomnioa camping edition. Hori da. Hau da, grabatuko dugula gonbidatua den, edo gonbidatuari komeni zaion lekuan. Hau da, adibidez, Arrasatera joan ginen, Arrasateko plaza baten grabatu genuen Inesekin, eta bakuk eraman genuen dena, maia, ez dakizet, montatu genuen, euria hasi zen, mobitu behar izan ginen, gero ziguten ez ez, sombriak ekarri zizkiguten, oza, izan zen aprobat kaotikoa, orduan, horrela izango da gure insomnioa, eta gaizkateratzen bada gaizkaterako da, okerra baldin badago, okerra aterako da, eta gure alkanzorak ez baute pegatzen maiko manteleko loreekin, Entzuleak berak epai dezala, ze ikusten ari da, entzuleak estiminez jarraitzen gaitu zuen entzuleok, ikusezak ez orain lehen Inesekin ikusi dugun zatitxo hori, hemen, ez dakit, badaukagu hemen arte ederretan aditu bat, gama kromatikoa, eta nik ez dut hain gaizki ikusten, zinema zuzendariak ere baditugu, bigarren kafearen laborategian, errealizadoreak, planoa ere, ez dakit, nik ez dut hain gaizki ikusten, aizue. Ondo dago? Jeneak kritika egiteko gogoa izaten du, eta baina... Gu biok izateko, eta gu biok dakiguna jakiteko, oso ondo dago. Oso ondo dago, ez? Eta irratxaion nomada bat da, hori zerrexa, Ez da errexa, ni flipatu inuz, karo, oso simple izanetik, baina esan nuez, utzi guztuen maia mikroa dena, ez? Eta, ostra, increíble. Estudian grabatuko dugu? Ez, lasai. Joango gara. Jongo gea, iparraldera jongo gea, baitare grabatzete, ostrea, denera mauzet, denak iningo dugu. Eta marre, egin dugu, bai. Eta road triparen... zerbait ez diguzu erakutsiko denborarekin, pixka lana gehitzearen, Bira, pues hau ez den pentsatu. Egia da, sare sozialak ere baditugula, Instagramen esango dugu nahiko aktibo egoten saiatzen garela, ez dugu beti lortzen, eta hor, kontatzen ditugula gauzatxoak, así que nik ez dut deskartatzen, egunen baten bi orduko bidaia bat egin behar badugu, beste programa alternatibo bat igotzea Instagramera. Zuzenean hortxea. Camping edition, road trip edition, desberdainak egon dituzke. Euria egiten badu kotxean, da horrelako kontuak egin beharko ditugu. Gombidatu sartu kotxera eta bengo gozen. Neguan grabatu behar dugunean, igual. Ja, ostra, hori izango da tema hor. Behin elkarrizketatu genuen aktore bat Bilboko ez dakit kale esten, edo... Ari zen, ez dakit jaialdi batean, eta telefonoz ari ginen bera elkarrizketatzen, eta bera zegoen furgonetaren barruan. Eta elkarrizketatzen ari ginen bitartean udaltzaingoa etorri zen, ate joka, esan ez, ea zertan ari zen, furgoneta gaizki aparkatuta zegoela, eta gainera, ea zer egiten ari zen furgonetaren barruan, eta guzu zenean ari ginen, arratsaldeko 5 edo izango ziren, eta dena entzun genuen. Udaltzainak, gaztelaniaz, esaten, ez da uste mal estazionada, tal, Ni flipatzen ari naiz. Eta berak esaten zion, eske grabatzen ari naiz, estoy en la radio. Eta udaltzainak ez zuten ulertzen, bai. A ber, guri gertadak iguke. Bai, gertatzei gut, de hecho, ez dugu hemenik esatzen kalea grabatzeko. Eta ez arrasaten, pues, plazatxo baten jarri nante, hasta pentsatu un momento tiene igual donostin jartzea, eta segan, nu jartzea, pues igual, jo que sé, bulebarren, erdin. Eta segan, ostra, pues igual horretorriko dia ertzaintza edo municipalak edo, igual ezin dat, ez dakigut, igual de repente grabatzen gabiltza, eta pam, agertzen da horre... Gitarra batekin behintzat, ezin duzu jarri kantuan bulebarrean, baimenik gabe. Ja, nik igual ingo nuke, soy performance ati, ingo nuke soy koratika. Amorantek bideoklip bat, Kontxako paseoan berak asto batekin karroan, eta bideoklipa bukatzen da, udaltzainak bideoklipa mozten duela. Bale, ostra, ez badago hori.
txarra da, baina... Bueno, dena izan daiteke performantza, eta... Noski baiet. Juri, badakizu zer? Nik ez dut gogoan udaltzainaren hori, enintzan egongo hemen. Zu El Salvadorren El Salvadorren egon. Ez que flipatzen enintzan egon, zue bio bezala de, wow, ze historia guapoa. Zu El Salvador... Hau bigarren kafean pasatan. El Salvadorren zinean. Begira, eta hori da, insomnioari aurre egiteko trikimaioak badituzuela esan duzuelen, eta niretzako trikimailu honena da edukitzea lagunak munduan sakabanatuta. Zuk ezin duzuenean lo egin goizeko 3etan jarritz egiten Kolonbiako lagunarekin ze esna daude. Baina hori ez da insomnioari aurre egiteko modu bat, hori da bizirauteko modu bat. Komeniko litzateke lo hartzeko trikimailuak izatea. Baina, bueno, bai, ados. Bai, ze lagun atzerritarrak munduan sakabanatuta eukitzea, badare gauza txarra, mugikorraren vibradorea ez paduzu itzali edo soinua ez paduzu kendu. Ze goizeko 3etan hasten dira, nire lagun kolombiar mexikarrek, adiez, Eurovisionekin kriston pasioa daukate. Eta izorgatik. Eta orduan, 3 aste pasa ditzakete gau osoa Eurovision komentatzen. Eta oso interesgarria da. Ze oso jende xelebra dago eta oso gozi interesgarriak agertzen dira hor, baina ez badiozu volumenak indu. Eurovision izaten da gure ordutegian. Ez, baina beraiek komentatzen dute euren ordutegian 3 aste lehenago honek irabaziko du, honen puntuazioak ez hau Eurovisiboa da edo ez da, eta horrelako adjetiboak eta bai. Igual egin marko dugu ere programa bat Eurovision Edizion. Gombidatuko zaituzte gune boz. Mesedez, bai. Eske, astea pentsatzen bakarrik, zein izan litezken Euskal Eurovision ordezkariak hori behin egin genuen? Kainakai aurkeztu da, hori da. Aurkeztu da, Benidorm festera. Orduan izango da zer komentatu. Igual kainekerekin egiten. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Zango ez zut. Oiana egoitz bikote, mila esker gurera horbiltzeagatik, entzuleak igandean du itzordua gabeko 9:00, hortik aurrera plataformetan ere topatuko du gure insomnioa, eta ez dakit, igual urrengo saiak hurbiltzen direnean onaino ez zaituztegu etorri araziko, baina telefonazo joko dizuegu, igandean zer, eta egingo dugu noski, nahi duzu. Itz aspertutxoa. Hori da, bai, nahi zenean. Eskerrik asko bikote, ondo izan? Zuei, eskerrik asko. Maria Romero Laspiro, ondo zaude? Bai. Segitu angarazurekin, Vale. Bai. Gora Maite Laroro. Keep calm and bigarren kafea. How can I take back all the times I let you down? You were the one to see me in the darkest hour. Diving beyond your soul. Ez dugu Maria Romero Laspir konpromiso batean jarri nahi izan, eta gure insomniako lagunen autoestetikoa gatik galdetuz, irutu zait konpromiso batean jartzea zara, ez, Goiuri? Bai, baino galdetu dizaiogegu, ea beak insomnioa pairatzen duen ala, ez? Uste dut azken aldien baietz. Maria Romero Laspir, arratsaldeon dongi etorri. Egunon! Bigarren kafearen aigia da, arratsaldeon, ez, egunon! Da, makidala, aste guztia berdin dio ze ordu den goizean, goizez egiten dugu saioa eta, arratsaldeon esaten egoi belategi agurtzen dut arratsaldeon, arratsaldeko 11 dira esaten dut, horrelakoak egiten ditut. Bai, ondiokan oitu inbia zara, ez? Baino. Kontratu arte aldatu dela da nagustu. Bai, bizitza aldatu da. Bai. Baina, bueno, hobeto, ez? Egunon, ongi etorri. Egunon ondo azteko. Bosgarren denboraldi ontara, ze Maria Romero Laspir mikro ondo jarriko izuten, Maria, pixka dola bera begira ukazu. Hola, nobeto. Hortxe. Bosgarren denboraldia, bigarren kafean. Non-stop, horrek jarraitzen dugu. Horrek sortzen izu insomnioa ez, ezta? Horrek ez. Egia esan, garaiak ukiditut nik insomnioarekin arazoak izan ditudanak, Ez fiatu inoiz insomniorik izan ez duen norbait. Ez que hori da, mundu guztiak auki dago, ez? Txikitan aukin eban etapa bat, oso txarra. Gero, ikasketekin eta, arazoak ez, preokupazioak eta neukanian bebai, osatzen zitzaidan pilua lo hartza, eta gero, gertatzen jatzuna insomniarekin da, urrengo gunean, zerbait egin biadozunean,
sartzen jatzula pixkat ansiedade gehiago, ez? Ze lo inbiozu, deskantza inbiozu, ez dakizu. Eta horrek gero eta saio itxen dutzu lo hartzia, ez? Eta oin, garai hontan haurdunaldiarekin, izan da bebai pixkat, izaten ari da bebai pixkate komplikagoa lo hartzeko, ze ez dakiz zeba, mundu guztiak esaten dago, haurdun zaudenean logure pila bat daukazula, eta edo zintokitan hartzen dazula lo, eta ez dakiz zer, nire kasuan, ez da hori pasatzen. Eta pixka puta da, gero burrengo gunean pixka nekatuta, eta dana da, baina bueno, que todo sea eso. Ez que pertsona bat sortzen ari zara, Maria. Bai. Zure sormenik handiena. Hori da, artisago izatea zer den, Bai. Puertia da, hori ezke ezin dozu imaginau, zauzen bitartian, ezin dozu imaginan ze dauen sortzen hor barruan, ez? Zelan bizitzako gauzarik fuertiena da. 4 begi dituzu orain. Eta bi sudur, eta... Eta bi hau. Bai. Eta 4 esku, eta, bueno. White eyes, keep us quiet, make us party. Bueno, gu pentsatu beharko dugu Mariaren txikiarentzako paria Goiuri, hasi behar dugu pentsatzen. Bai, hasi behar dugu pentsatzen eta sortzen. Ez zure kolaxa bezala, lehenengo denboralditik zai dagoela, noiz ekartzen diguzun zure kolaxa. Entzule, eskerrik asko horregoteatik, ni banoa, Goiuri jarrai ez da ganan bakarrik, porque hau ezin da, jasan. Pentsatuko dugu, gainera denboraldi guzti hauetan Mariak ideia pila bat eman dizkigu. Sormen lan ugari aurkeztu dizkigu, eta agian, inspirazio iturri bezala erabilditzakegu. Ez da inigo? Izan liteke, baina nila jokoz kanputzi nozu. Aserretu egin zara? Bale, orduan, Maria, aurkeztu gaurko gaia, ze bestela ez gara inora iritsiko. Bai, ez, bidaiatu egin behar dugu, así que norabait iritsi beharko dugu. Bai. Guztiz, gaurko gaia, de hecho, bidaiekin zer ikusi dauka. Bidaiekin eta argazki liburuekin, ez? Bidaietan sortzen diren, inspirazio, askotan, claro, hori izan ez zuen. Proposamen polit bat izan alda, zuen bidaiei buruzko zerbait sortzea. Kolax bat sortzea, adibidez. Aurtengo udako bidaiei buruz, edo... Baliteke. Ez dakit, badakit kanpoan ibilizaretela. Batzu beste batzue baino gehiago, ez? Zu nahiko lanpetuta. Azkeneko asteetan egon zara pixkat. Bai, tajoi baian horri belin espiraguarekin, baina bestela hemendik atera gabe. Bai. Baina Goiuri ibili da. Ni Tanzanian egon naiz. Horregaitzik. Igual hortikan inspirazioa topatu dezakezu. Bai, ze haze herrialde interesgarria. Bai, animalien aldetik, natura, ohiturak, kultura. Hori da, ohitura eta kultura, aldatzen dira guztiz, ez? Azkenean munduko beste errealitate batzuk. Ez, eta zelan askotan errealitate hoiek topatu ditzakegu zen inspirazio iturri, oso interesgarria, Bai. Eta honekin bat, gaurko gaia, pixkat horrekin zerikusia duka. Bai, bidaiekin eta baita gure inguruko errealitateekin eta kanpoko errealitate desberdinekin. Gaia presentatzeko gauza da, hilabete hontan, Santelmo Museoak inauguratzen duela erakusketa berria, deitzen dena dragoiak eta, hemen dragoia daude, basgatu, eta Mikel Otxotekoren erakusketa badau, Santelmo Museoan irailaren 20an iraikitzen dena, ez? Eta berak pixkat egiten du erreflexio bat bere aman garaiko bideo batzuen inguruan, ez? Bidai batzuen inguruan. Eta iruditu zitzaidan oso polita ze, amaktasunarekin zer ikusi daukalako, eta nik, justo momentu honetan, pixka zentziklen agolako amantasunaren gai hauekin, eta liberan bebai bidaia jorratzen zituelako, eta pixkaten bueltatu garelako gure udako eta beste bidai batzuetaz, ez? Azkenean bebai uda garaian, naiz eta ez bidaiatu bebai rutinak aldatzen dituzu. Eta horrek bebai gero rutinara bueltatzeak egiten ditu, bidai bat egitea, ez? Aldatzea
udako ohiturak eta berriro bueltatzea eguneroko rutina ontara. Bai, ze rutina bada nahiko dragoi erraldoi bat. Guztiz. Egia da beharrezkoa dela ere. Bai. Azkenean, gero kantzatzen zara, esakasunean rutina bat biadozu zerbait eukitzea, ez? Bai. Segurtasuna eta lasaitasuna lortzeko. Naiz eta pixkat oreka behintzat edukitzeko. Oreka lortzeko. Bai, errutinak laguntzen du, bai. Errutinak laguntzen du. Orduan hori bidai bada, ez, aldatzea pixkat. Baina, kasu hontan, Mikel Otxotekok egiten du rekopilazio bat beran amak bere garaian, 70 hamarkadako garaian, Super 8 kamara batekin grabatutako irudiak batzen, ez? Berama ternuan egon zen, bertako, garai hortan Euskaldun asko ternuara juten ziren lanera, bertako langileak eta merkeagoa zirelako, usteatzeko industria desberdinak, eta Euskaldun asko juten ziren arrantzara eta bertara, ez? Eta beran nama bertan egon zen, eta Super 8arekin kaptatu zituen, industria horrek bertan zeukan erreperkusioak, ez? Eta pixkat, abi hortatik, artistak sortu du, pixkat artelan bat. Zer ikusi daukana, beran amak garai hortan grabatu zuen horrekin. Beran ama Margarita Olazabal eitzen da, eta, iruditu zitzaidan oso polita beran amaren memoria hori errekopilatu izatea, eta horrekin bere interpretazioa sortzea, ez? Askotan, izango dira, gauzak, familian artxiboan geratu direna, anekdota moduan, ez? Eta zelan berreskuratu hori, eta bakoitzak ematea, beran errepresentazio artistikoa horren lenguaia edo aldatuz, iruditzen zait oso interesgarria izan aldala. Eta erakusketa da, hau, dago Arte Abiaren proiektuaren barruan, Arte Abian da, Kutxa Fundazioak eta San Telmo Museoak egiten duten proiektu bat, pixka bertako artistak, Gipuzkoako artistei, bultzatzeko bere lehen lan monografikoak erakustera. Azkenean, artista, jasteak eta ez daukate aukerarik igual museoetan eta beraien lana erakutzi alizateko, ez? Ohituraren gatik eta gaur egun ere kostatzen delako, ez? Toki hori ustea artista berriei edo hasten dauden artistei. Eta, egiten dutena da, urtero, San Telmok eta Kutxak bilatzen dute zatitxo bat edo data batzuk eta espazio bat, aukera emateko artista hauei beraien lana erakusteko eta erakusketa monografiko bat sortzeko. Azkenean taldeko erakusketak eta asko egiten dira, baina igual monografikoak ezain beste, ez? Eta, aukera izango du Mikel Otxoteko, beran obra bertan erakutzi alizateko. Kasu honetan, akaso da, ez dakit, obra baten ez berreskuratzea hola pixkat superlatiboa, ze lurraldeetan, ze garaitan, baina orokorrean zenbat altxor izango diren gordeta, galduta, botata zoritxarrez, horietako batzuk zorionez Euskal Filmategian ez oso ondo bilduta eta guztion eskura, beti ere jabeen baimena lortuta, baina bideogintzan gabiltzan ontzako ikarrarezko erraminta honak dira, askotan irudikatzeko ez, 80. hamarkada, 80ko hamarkada, eta baina asko dago gordeta duela gutxi agertu dira, uste dut ankorak elkarbanatutako bideo bat Donostiako tranbia batena, eta asatzen irudi hauek norbaitek gorgorreta zituen, eta hor egon dira urtetan, pentsa ze irudi zoragarriak, zenbat antropologia dagoen minutu bateko plan horietan, ez? Eta hori, gauza asko izango ditugula hortik gordeta, galduta. Guztiz, bai. Etxeetan gordeta, eta derrepente norbaite deskubritzea, ez? Eta esatea, altxor bat da, azkenean horrek erretratatzen du garai bateko ohiturak, eta ez baldin baditu, horrekin ikasten dugu, ez? Bebai, zelan, ohitura horiek bebai mantendu diren, edo ez diren mantendu, edo zer erakarri diguten guri ere kultura bezala.
Eta hori, bueno, irudiekin, bideoarekin, baina baita argazkiekin, Argazkiekin ere. Vivian Meyerren erakusketa duela urte batzuk ibili da Euskal Herritik, eta zenolako lana berreskuratu zuten horrez, eta iaia galduta zegoena, eta gero dokumental bat, eta denetarik eman duena. Guztiz gainera hori, Vivian Meyer beran garaian ezen artista. Osea, Hori ezen da. artista errekonozitu bat, ez? Eta hori gertatzen da askotan jendeak sortzen dituela beraien lanak, baina ez direnak ezagutzen, ze garaian ez diren pertsona garrantzitsuak. Norberak eta bere askotan burua- emakumeak izaten dira. Bai, eta norberak bere buru artistatzat etzuen izango. Claro, claro, Meyeretzan bizi argazkilari artista bat zenaren pertzepzioarekin ziurrenik, eta bazen, eta hor ziurrenik emakume izateak ere bere biziko eragina Claro, dauka, ez? ez que garai hortan igual ezin zinan, osea, ez dakazun aukera be, hori erakusteko norbaiti eta pertsona horrek hori ikusteko artelan bat bezala, osea, bueno, askotan hitz egin dugu horretaz, ez Zeharrakala, guau. komplikatua izan da emakumeentzat artista moduan ezagutaraztea, ez? Eta hori bai, oso polita iruditzen zaitze. Bueno, Mikel Otxoteko bera artista eta ikertzailea da, eta zinemarekin proiektu desberdinak egin ditu, adibidez beran film dokumentala Invierno 2019an egindakoa, Zinebin, Zine Espainian eta Toulouseko zinemaldietan proiektatu zen, osea, egin ditu gauzak, baina oso polita iruditzen zait, beran amaren zerbait berreskuratzen, sortzea ikerketa artistiko bat. Oso polita da. Bai. Lo que me entrego sin miedo a perder mi esencia, mis sueños, mi bonita forma de ser. No quiero hacer historia, nadie se va a acordar de mí. Bai, eta honen hildoan, abesti hau ere nahiko hiloan dator, hau da Toulouseren abesti berria, eta baita hitz egiten duzelan emakume asko, badaude beste aldean edo itzaletan, ez? Ez dut historia egin nahi, ez no quiero hacer historia. Ez dute historiari egin nahi, baina azkenean beran historia daukate ere. Hori da. Eta berreskuratu egin behar da historia hori, ez? Eta honen hildoan ere, Santelmo Museoak erakusketarekin bat, argazki libururen aurkezpen zikloa hasiko du hilabete hontan. Ziklo hontan, itzali desberdin haude eta aurkezpen desberdinak egongo dira, argazki liburu desberdinenak, eta lehengoa Eneka Fernandezeren artista donostiarra edo pasaitarraren liburua aurkeztuko da larunbat hontan, eta liburuak badauka pixkat erlazioa erakusketaren gaiarekin. Ze Eneka Fernandezek aurkeztuko ditu larunbat hontan 12etan bi argazki liburu, bat Terranova eta bestea Gran Sol, eta bai biek daukate zer ikusia pixkat, ezelan garai, 70, garai askotan, ezelan gizonezkoa jundiren beste lurralde batzuetara, lanera, marino bezala, eta denbora askotan zehar, kanpoan egon diren familia hemen ukita, eta beste aldetik bai, zeran bizitzenen emakume horiek, beraien seme-alabekin bertan, ez? Eta dira biliburu, lehenengoak rekopilatzen duena pixka, beran aitaren navigazio itxasoko bizitza hori, azkenean kanpora ateratzeak eta Terranovara juteak ematen zion esperientzia hori, izeberren argazkiekin, eskutitzekin eta barrekin, eta gero beste aldean zegoena, ez? Eta beste aldean zegoenak Gran Sol liburuak errepresentatzen du. Dala pixkat familiaren kontakizuna, ez? Zelan beran ama geratu zen etxean, eta zelan zen beran bizitza egunerokotasunean aita bat barik, ez? Aita lanean zegoen kanpoan, eta jabete asko kanpoan egoten zen familia, sustentatzeko, edo familiaren zat, dirua lortzeko, eta barrez. Eta oso polita iruditzen zitzaidan, hori daude bi ikuspuntu desberdin horiek. Eta Enekak sortu dituela beran oso historia pertsonalak, zelan plasmatu liburu baten besteentzat, besteak, errealitate hauek ez direlako bakarrik pertsona batenak askorena direlako, ez?
eta ez direlako hain urrun geratzen. Badaudelako gaur egun ere errealitate horien isladak. Orduan hori, iruditu zitzaidan iruditzen zait oso polita dela proiektua. Eta, Eneka Fernandezerekin elkarrizketatzeko aukera ere badaukagu, berak ere kontatzeko pixka gertuagotik zelan izan da esperientzia hori esortzeko argazki liburu bat, etxeko beraen albumak eta ikusten edo bertan murgiltzen eta bilatzen, ez? Informazioa bilatzen arte lan bat sortzeko. Telefonen bestaldean dugu Eneka Fernandez. Eneka, egunon? Kaixo, egunon. Kaixo. Ondo altzara? Kaixo. Oso ondo. Lanian harrapatzen altzue, baina zuekin solasteko prest eta gogotxu. Eneka, ze polita proiektua, gainera bakit Gran Solbe bai aukeratu izan zela foto Espainiaren, aurre selekzioa moduan, finalista moduan, gero esan zebala irabazi, baina, azkenean da proiektu bat, ez heltzen dela pila bat, ezke emakume guztien, ez dakit emakume, mutili bebai, supongo, ez? Egizonezkoi ere, baina da zerbait niretako, momentu honetan aurdunaldian nagoela, erbildu zitzaidana pila bat, zelan, zu alaba moduan, azizaren errekopilatzen guzti hau sortzeko zure proiektu artistiko bat. Ze suposatu zuen zuretzat alaba moduan material hau batzea eta antolatzea eta horrekin lan artistiko bat hastea, ez? Zelan izan zen prozesu hori? Ia zen prozesua oso modu naturalean eman zitzaidan, ze ez neukan aurreikusia hola liburu bat egin behar nuenik, baina materiala aurkitu nuen etxean, askotan etxeetan aurkitzen ditugun gauzak dira, kajoietan eta albumetan dauden materialak, eta agian behin eta berriz ikusi ditugu, egunerokotasunaren begietatik, baina behin, ez dakigu zergatik, horrela gertatzen da, baina ez dakigu zergatik modu berrian ikusten ditugu, ez? Eta derrepente horratzian dagoen historia edo potentziala ikusten diogu, eta esan nuen, eske material honekin zerbait egin behar, ez? Eta garai hartan liburu denda batean egiten nuen lan, eta liburuekin lan egiten nuen, liburuak eskuartean, eduki interesgarri artiska liburu, argazki liburu asko nituen eskuartean, eta hori kanala zala edo bidea zala ikusi nuen. Baina, beste batentzako, bagian, ez dakit, novela batentzako materiala izango zen, edo abesti batentzako materiala, ez? Eta aipatzen zenunaren arira, egia da, eta demorarekin horta ideia hori indartu dut, pentsatu dut batzutan badaudela historio txiki asko inguruan ditugunak, egunerokotasunekoak, isilduak ere bai, ez? Xumeak edo, eta, nolabait, historioiek aldarrikatzeko ez dakit indarra nonbaitetik atera da, eta hori izan da, ez? Historioiek kontatzea ere pena merezi dute, eta iruditzen zait txikiak izateagatik ere iristen direla, ez? Gertutasun bat somatzen degula, eta pertsona guztietara iristen direla, eta horrek potentziala handia dauka, ez? Jendeak zure liburua ireki ikusi, eta derrepente, Amona, Aitona, Izeba, Osaba, edo gurasoen olako, ezakit, ari invisibile batzuk sortzen direla, eta hori niri iruditzen zait, izugarri ederra, Claro, bakoitza beran pertsonaia topatzen du bertan, ez? Askotan abestiekin pasatzen jakuna, ez? Entzute oso abesti bat, eta zure oroitzapen bat edo bizipen bat topatzen duzu bertan, eta berdina. Azkenean, bakoitzak sentitzen du, beran islada zure liburuan edo historia hauetan, ez? Eta, claro, lehengo liburuan eta bigarren liburuaren artean 5 urteko tartea dago, ez? Eta lehengo liburua sortu zenun, bebai pixkat zure aita hila gero, pixkat beran hilketaren dolua edo pasatzeko, ez? Eta, gero bigarren liburua heldu zen, pixkat nik uste dut lehengoaren jarraipena bezala, claro, da beste aldea, ez? Beste aldean zer zegoen, ez? Eta zure amantzat, zelakoa izan zen, zer reakzio izan zetzasun nian
hauekin liburu bat sortu nahi zenuela, ez? Historio hauekin. Alde batetik, postasuna, alaitasuna, baina bestaldetik ere horrelako zain nola esan, sorpresa ere bai, zebeak pentsatzen zuen, baino nik etxeko ondera izan naiz, nire historia nola kontatuko da, amak beti aldarrikatzen du, eta beti esaten du, Pasaian, arrantzalei alako, espazio bat, eskultura bat, edo omenaldi bat egin beharko litzaieke, pixkat herrialdean eta garai hartan gertatutakoagatik, egitakoa lanagatik, eta nik askotan oraindik ere, garra liburua aterata gero ere, gogoratzen diot eta zuen lana zer, haiek itxasuan zauden bitartean ere, ez da gutxi etxi behar etxean egiten zan lan izugarria, orduan, alde batetik esaten dizut, pozik, baina sorpresa handiarekin, imaginatu inoiz protagonista izan ez den emakume bat protagonista bilakatzea derrepente liburu batean pozgarria, baina berantzat ere oso gauza perria ere bai, Bai, eske oso polita da, azkenean hori, gero eta gehiago kontatzen ari dira ikustezinak ez diren pertsonaien horien bizitzak, baina oinarte ez gara egon ohituta historia horietara, eta orduan beraientzat da, baina nire historia ez da hain garrantzitsua kontatzeko moduan. Historia batek alde asko dituelako. Historiak danak, bi aldea daude, eta danak dira hain garrantzitsua, ze bestela bat gabe esan beste ez institutuko. Bai, eta ze garrantzitsua ez, fokoa batzuetan leku zaldatzak kendu gabe, garrantzia, ez dakit ternuara joan zenak, oso garrantzirik kendu gabe oso gogorra eta oso usarta izan behar da horrelako zerbait egiteko, baina ze polita baita ere jakitea hemen geratzen denak nola bizitzen duen abentura hori, ze oso usarta izan behar da baita ere geratzeko. Guztiz, ausartasuna bi parte horietatik, ez? Bai. Eta claro, eta erretratu hauek beste garai batzuko erretratua dira, baina azkenean parekotasuna daude gaur egungo errealitatearekin, ez? Ze hausnarketa egiten da zuen eneka honei buruz, ez? Azkenean bi errealitate hauek naiz eta oso urrun ego denboran, pixkat gertutasuna daukatela, ez? Ez dakiz refleksio egiten duzun zuen bai bi errealitate hauetaz. Bai, noski, hombre, materialarekin lan egiterakoan, eta ez bakarrik hori, gure erokotasunean daukagun hausnarketa bat da, noski, baina egia dalde batetik bi rolen banaketa oso argia ikusten da bi liburuetan, garai hartan ala zelako, edo behintzat nire gurasoi horrela tokatu zitzaien eukizuten ezkuntzagatik, edo inkluso ezkuntza faltagatik, nire ama oso gutxi juntzan eskolara, apenas 3 urte, eta horrek ere balditzatzen dizu, zure garapen pertsonala, eta bar, eta orduan, etxeko andre, zaintzaile, figura hori zeukan, orduan, alde batetik hori oso bereizketa argia ikusten da, eta gaur egun erakarriko bagenu, horrez dago bereizketa hain argirik, baina ondo pentsatuta edo otzean pentsatuta, 60 urte pasa dira, eta hainbat gauza hobetu dira noski, baina beste hainbat gauza oraindik asko dago egiteko, badakigu oraindikan etxeen ardura, zaintza eta bar, emakumeen bizkarrean dagoela bereziki, eta esoilik, eta zorionez lana banatzen dugu, baina nirutze zait ardura oraindikan ez degula berdin banatzen, oraindik emakumeen buruetan egoten da, ez dakit, eskolako gauzak edo medikuak edo hainbat gauza, bestalde ere, eta detaile txikiak badaude liburuan Gran Solen, adibidez, amaren garaian berak ezin zuen bankuan kontu korronte bat bere izenean ireki, senarraren izenean ireki behartzan, eta pisuak beak bilatu zuen, pisuak bea erosi zuen, noski baimen batekin, ze bestela ezin zuen egin, baina egoerak nolabait eraman zuen
garaian egin behartzena nolabait eraldatzea, ez? Edo buelta ematea, edo liburuan ere agertzen da, nera izparen eskolako notetan jartzen zuen firma del padre, ez? Osea, amaren lekua hor bai, invisible baino invisibleago, ez? Osea, ez daukan hitzik, ez daukan inolako nolabait garrantzirik, ez? Alaben noten errepasoa egiten, eta sin embargo, aita itxasuan egon da, amak sinatzen zituen, ez? Orduan, badaude, egia da, eta oso bortitza izan daiteke, edo oso argia izan daiteke rolen banaketa hori, jakin behar da, edo kontutan izan behar dugu, nire gurasoak 1925 eta 1924 jaio ziren, baina kontutan hartuta urte pila pasa direla hor tartean, lan handia daukagula ere aurretik egitekoa, baina interesgarria da ere, detaile horiek nola ematen diguten ere begira, gauza batzuk ere, edo gauza asko ere aldatu direla seinale, ez? Perspektiba oso garrantzitsua da, edukitzea testu ingurua ulertzea, nondik gatozen jakiteko nora joan, eta ez galtzeko, ez dakitez, batzuetan galtzen garelako aldaketa antzuetan, eta egian hainbesteko garrantzirik ez daukaten nabarduretan geratzen gara, ez aurrera eta ez atzera konturatu gabe, ez dakit argazki askoz haundiagoa edo zabalagoa dela, eta arazo oso handiak gainditu ditugula, eta arazo handiak ditugula oraindik gainditzeke. Bai, hori da. Bai, aurrerapen handiak egin ditugula, badaudela beste batzuk, ondiokan azkenean gure heziketan nabartzen dela, azkenean matxismoaren arrastoa badagoela, ez? Azkenean, naiz eta aurrera joan, oraindik gure heziketak gure kintaren, ez dakit ume txikien heziketak gero eta aurreratuagoa dira, ez? Baina ni gogoratzen nahi, etxearen pixu guztia, etxeko gauzak eta dena, nire lana zirela, nire nahiari inoiz ez diotela esaten, Ander, ipini maia, Ander, osea, 10.000 gauza, ez dakizena esplikatu, baina nire etxeko estiketa oso matxista izan dela. Eta, poliki-poliki hori aldatzen joan behar garela, bai, bakoitzaren buruak aldatzeko, ez? Prekupazio horiek edo motxila horiek poliki-poliki hori aldatzen juteko edo ekiparatzen juteko. Eta poliki-poliki, barkatuko diazu, baina guardiko 12etara hurbiltzen ari gara, uste dut Eneka Fernandez agurtu beharko dugula, eta plazer badu beste batean erartuko dugu itzordaz. Bai, itxon, azkenengo galdera, Eneka, badakit, aurkezpena dela elarun batean 12etan Santelmo Museoan, baina gero, liburuak erosteko, ez dakit nondikan eros daiteken edo irakurri daiteken argazki liburu hauek. Terrano balen liburua agortuta dago, baina aleren bat kontsultagarri dago Santelmo Museoko liburutegian hain zuzen ere, Gabriela Zendoiaren bildumapean, eta Medialaben ere bai, badaukagu ale bat hemen, eta Gransol bai aleak eramango ditun noski larun bateko aurkezpenera, Santelmora, 12etan, eta baita, hemen Donostian ontza liburu dendan aurkituko dituzue, Bilbon, Lailusa eta Antin, eta hainbat beste liburu dendetan ere, eta bestelan ere gogunetik ere bai. Ze ondo, animatzen dugu jendia gerturatzeko larun batean, eta ezin baldin badute, liburua topatzeko toki hauetan. Hori da. Eskerrik asko, Eneka. Venga, zuei, eskerrik asko, egun hona izan. Aio. Aste honetan izan da efemeride, asteazkenean, izan ziren urtetxo batzuk, 58 hain zuzen ere, 1975 Pink Floydek atera zuela, edo kaleratu zuela, ezagutzera eman zuela Wish You Were Here kantu hau,
Eta gaurko egunez, iraiaren 15-ean, 1980an, 2008an, hiltzen hain zuzen ere Richard Wright, Pink Floydeko teklista. Eta iruditu zaigu aukera bat zela, kantu eternal honekin gaurko saioa agurtzeko, ostirala da, eguerdiko 12etara bidean, Maria Romero Laspiur normalean ostegunetan izango da gurekin, baina badakizue, atzo ezkenuela saiorik izan, hain zuzen ere, Eusko Legebiltzarretik, Gasteizko Legebiltzarretik gurekidek egin zuten saio berezi horren ondorioz, eta Maria ostiralera ekarri dugu, normalean ostegunetan izango da, beraz, Maria Romero Laspiur gaur bai esan diezazukegu, asteburuna pasa. Bai, berdin, ondo aprobetxatu eta deskantzatu. Eskerrik asko gurera etortzeagatik, eta bi aste barru, zinemaldiaren giroan ikusiko dugu elkar, orduan ja, Zurriola etorbideko naiz gune berezirik. Hori da, alfombra gorrian ja. Hori da, alfombra gorrian ikusko zaitugu. Pentsatu outfita, dagoeneko agertzen ari den amatxo tripatxo hori behar bezala alfombra gorriarekin lotzeko. Dotore etorreko. Ez daukaz barazorik, Did you exchange? Ostirala da entzule, eta gu bagoaz Goiuri Ezei Zarandia astelener arte. Bai, noa, ezkontza bat daukat bihar, eta astelenean etorriko naiz biharamunarekin. Astelena lan asko daukagu, Bale, barkatu. Ez, etorri biharamunarekin. Bueno, gaztea zara, oraindik biharamunak bi egun irauteko, Egia da. Agur. Bagoaz entzule, ondo izan, asteburu ona pasa eta astelenean plazer baduzu elkar ikusiko dugu, gai eta gonbidatu mordoarekin hemen bigarren kafean. Naiz irratian, zintu izan, agur. How I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl, year after year, running over the same old ground. What have we found? Same old fears. Wish you were here. Keep calm and bigarren kafea.